Bueno, egunon, hasiko gara, bai? A ber, hasiko gara? Bai, beraz, egunon, bueno, gaur urteko azkeneko osoko bilkura dugu, bai, bakarrikan, birgogoratzea, Uribe dela Espriella zinegotziarengan Paula Amibaren bozka dagola delegatua, bale? Eta honekin hasi egingo gara, bale? Orduan 181. puntua Getxoko Udalbatzak 2021ko azaroaren 25ean egindako aurrekoiko osoko bilkuraren akta onesteko proposamena. Ez dago ezer esaterik, beraz 182. puntura pasatuko ginateke, Getxoko Udalaren eta haren erakunde autonomoen diru laguntzen ordenantza orokorra hasieran onartzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da, lehenengoa, hasierako onarpena ematea Getxoko Udalaren eta haren erakunde autonomoen diru laguntzen ordenantza orokorrari erazkin gisa bidali den dokumentuan ordenantza proiektua jasotako terminoetan. Bigarrena, informazio publikoako eta entzunaldiko izapidea irekitzea interesdunentzat gutxienez 30 eguneko epean erreklamazioak eta iradokizunak aurkezteko. Bizkaiko aldizkari ofizialeko dagokion iragarkiaren bitartez. Horrelakorik aurkeztuko balitz, udalbatzak alegazioak eta iradokizunak ebaztea eta hala badagokio behin betiko onartzea. Reklamaziorik edo iradokizunik aurkezten ez bada, behineko erabakia behin betiko hartu dela joko da. Hasieran onartutako testua udalaren webgunean ikusiko izango alda. Behin betiko onartutako testua Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratuko da. Eguren Andrea. Eskerrik asko Alkate Andrea, egunon guztioi. La norma vigente es la ordenanza municipal reguladora. Indarreko araua dago eta dirulaguntzak ordenantza 2004koa da. Hala, eguneraketa eta ordenantza berria egin nahi dira eta arrazoi hauengatik egin nahi da hau. Indarrean sartu ostean legegintza aldaketak egon dira dirulaguntzen eremuan. Horregatik berrikusi nahi izan dugu udal araudia. Hortaz, ordenantza araudirako egokitzapen bat da. Eta bigarrenik ordenantza aukera bat da tokiko araubideak esartzeko eta dirulaguntzen oinarriak esartzeko. Bai Getxoko udalean, bai erakunde autonomoetan. Batez ere, dirulaguntzen lege orokorra betetzeko. Gaur egun deialdi desberdinetan betetzen dira horiek eta helburua da homogenizatzea dirulaguntzen oinarri guztiak. Ikusita beharrezkoa eta egokia dela araudi berria ezartzea, ordenantza proiektua sartu zen urte honetarako egutegian eta hasiera bateko onespenarekin hori betetzen da. Hala, ordenantza abenduan aurkezten dugu, baina zergatik egiten dugu hori. Idazketa prozesua lankidetza prozesu baten emaitza izan da eta sail guztiak elkarlanean aritu dira. Hala, espedientea zuzendu du idazkaritza kontu hartzailetzak, baina lantalde bat sortu zen eta sail guztiak hartu ziren barne erakundeak ere bai. Horren helburua izan da irizpideak bateratzea, hain zuzen ere horiek kudeatzen zituzten sailak uztartzeko. Hala, gustatuko litzaidake aukera baliatzea eskerrak emateko lantaldeari bere lanagatik. Aurreti asko nahitaezko kontsulta egin zen maiatzaren 31tik ekainera arte eta ez zen ekarpenik egon, baina gustatuko litzaidake zerbait nabarmentzea. Hala, araudia osoagoa da eta dirulaguntzen gauza gehiago zehazten dira eta araudia hobetzen da horrekin. Gainera, ezartzen da izapidetze elektronikoa dirulaguntzak emateko prozesuetan eta horrela, arintasuna, eraginkortasuna hobetzen dira izapidetze administratiboetan eta gainera izapidetzeko denborak murrizten dira. Horrela, dirulaguntza sozialak arinago emango dira. Interoperabilitatea sortzen da administrazioen artean herritarrei bene eta berriz ez eskatzeko dokumentu berberak baldin eta beste administrazio batzuek horiekoa dituzte eta gainera administratiboak diren samak arintzen dira eta horrela erantzunkizupeko adierazpenak murrizten dira eta arrazionalizatu nahi da dirulaguntzen kudeak eta gainera genero ikuspegia sartzen da. Hizkuntza inklusiboa, hizkera inklusiboa eta euskararen erabilera gehitzen dira eta plan estrategikoen araudia egiten da entitate bakoitzeko eta onazpena alkatetzak edo presidentetzak egin beharko du eta hori guztia egin beharko da eskumenak emateko oinarrizko araua betez eta hori da tokiko araubideen legea, hain zuzen ere. Gainera,
kide anitzeko dirulaguntzen organoa zehazten du, eta horietan teknikari espezializatuak egongo dira lehenengo aldiz. Hala, publizitatea eta gardentasuna bermatzen dira izapidetzeetan, gainera datu baseen erreferentzia jasotzen da. Gainera, arauketa osoagoa da dirulaguntza zuzenen eremuan. Batera eta sistematikoki arautzen dira kudeaketa, justifikazioa eta hala badagokio itzulketa, kontrol finantzarioa eta administrazio araua ustea dirulaguntzen eremuan. Gainera, zehatzago arautzen da emakiden justifikazioa. Gainera, arauketa espezifikoa jasotzen da beketarako, dirulaguntzetarako edo bestelako sarietarako, baldin eta publizitatea eta konkurrentzia badaude. Konpentsazio ekonomikoak ere arautzen dira hirugarrenentzat baldin eta jardueretan parte hartzen badutela. Burbilduz, zer egin nahi da ordenantza berriarekin? Behar bezalako erantzuna eman nahi zaio dirulaguntzen eremuari Getxoko udalean eta erakunde autonomoetan. Eta hori guztia egin nahi da legeria egokituz udal egoerara eta errealitatera. Eta bestalde, izapidetzeari erreparatuz, ordenantzaren zirriborroa partekatu egin zen udal talde politiko guztiekin, eta hori egin zen bilera batean. Bilera hori egin zen teknikariekin, eta bertan aukera egon zen zalantza guztiak argitzeko. Hala eta guztiz ere, momentu horretan ezen egon galdera handirik. Hala, informazio batzordean, gerora, ezen aurkeztu ekarpenik. Hala, taldeek ez zuten ekarpenik aurkeztu, baina osoko bilkurarako izapide honetarako emendakinak aurkeztu dira. EH Bilduk aurkeztu du bat eta Elkarrekin Podemosek 11. Emendakinak taldeka daitezke bi talde desberdinetan. Horien artean, batean, esan dezakegu EH Bilduren emendakina dagoela eta Elkarrekin Podemosen 1, 5 eta 6 emendakinak sar daitezke talde horretan. Hala, osoko bilkurak onartu beharko lituzke dirulaguntzak, hori da planteatu nahi dutena. Alkateak dauka orain eskumen hori eta aurka daude emendakin horiek. Hala, tokiko araubideen legean oinarritzen dira eskumen horiek. Osoko bilkuraren eskumenak badaude araututa 22. artikuluan eta ematen du horretan ez dela ondorioztatzen osoko bilkuraren eskumena denik dirulaguntzen plana estrategikoa onartzea. Hala, osoko bilkuraren eskumenak ez dira horiek eta gainerako eskumenari dagokionez alkateak dauka eskumena hori guztia egiteko. Mila esker. Eskerrik asko. Uribe de la Espriella, Andrea. Egunon. Si bien, como bien ha dicho, hemos presentado 11 enmiendas. Esan duen bezala, 11 emendakin aurkeztu ditugu, baina guretzat 3 kategoria desberdinetan banatzen dira. Batzuk lotuta daude genero ikuspegiarekin eta jasangarritasunarekin, eta gure helburua da zeharkakoak izatea gai horiek guretzat funtsezkoak direlako. Bigarrenik beste batzuk lotuta daude ulergarritasunarekin eta beste batzuk lotuta daude osoko bilkuraren eskumenarekin. Funtsezko organoa delako erabakiak hartzeko. Lehenengoei dagokienez, guk uste dugu genero ikuspegia txertatuta egon behar dela politika publiko guztietan udal honetan, eta horrez gain uste dugu hasi behar dela kontuan hartzen jasangarritasunaren ikuspegia. Izan ere, garapen jasangarrirako helburuak txertatu behar ditugu, implikatzen gaituztelako denoi, eta islatu behar dira araudi horietan. Gainera, tokiko erakundeek eta batez ere udalek hurbilenak direnez herritarrengan paper funtsezkoa eta nagusia izan behar dute esartzeko garapen jasangarrirako helburuak bere lurraldean, eta horrek esan nahi du tokiko politikak aplikatu behar direla optika hirukoitz batetik. Horregatik, proposatu dugu 5. puntuan sartzea ikuspegi hori. Hau da, alkatea izango da zainduko duena, zein den kidean hitzeko organoaren osaera, horrek zaindu behar du paritarioa izatea osaera hori. Gainera, 5. artikuluan, gehitu nahi izan dugu beste elementu bat. Organo eskudunak aipatzen dira dirulaguntzak onesteko, eta bai, txertatu behar da memoria bat justifikatzen duena zergatik den beharrezkoa dirulaguntzen plan estrategikoa, txostena jaso beharko dira genero ikuspegiari dagokionez eta agenda 2030 betetzen dut justifikatu beharko da. Eta gainera, eskatzen dugu implizituki sartzeko deialdiak bat etortzeko jasangarritasunerako helburuekin. Gainera, hizkera inklusiboa berrikusteko eskatzen dugu, ematen du, bai, asko zaindu zela hori dokumentuaren parte batean, baina esain beste parte batean, eta adibide bat ematearren onuradunak esaten dira soilik maskulinoan benefiziario gaztelaniaz, eta bigarrenari dagokionez ulergarriagoak izan direla uste dugu. Izan ere, bermatu behar da aldugun neurrian pertsona guztiek uler ditzaten oinarriak. Horrela, aukera gehiago izango dute
hori eskatzeko. Batetik, garrantzitsua da esplizituki ematea aukerak, eskaerak modu guztietan aurkezteko. Horregatik eskatu dugu argitzeko, aurkezpena egin daitekeela bai presentzialki, bai telematikoki, eta ziurazki hori egin daiteke, baina uste dugu ordenantzak jaso behar duela. Horrez gain, nahasmenduak saihesteko 17. artikuluaren 7. puntuan zehaztu behar da lanegunak edo egun naturalak diren, eta gero hedabide guztien bidez jakinarazi behar dira diru laguntza horiek, eta irakurketa erraza aplikatu beharko litzatekeela uste dugu. Udal honetan horretara goaz, bide hori hasi dugu, eta uste dugu garrantzitsua dela herritar guztiek ulertzea beste kategoria batean, ados gaude EH Bildurekin eta ados egon ginen Alderdi Popularrarekin informazio batzordean, emendakin hauek lotuta daude gobernantza eredu parte hartzaile eta garden batekin. Horregatik uste dugu ordenantza berriak ezarri behar duela diru laguntzen plan estrategikoaren eskumena osoko bilkurarena izan behar dela, eta ez da izan behar presidentetzaren edo alkatetzaren eskumen esklusiboa. Hori da pentsatzen duguna. Hauxe da eztabaidatzeko eta adostasunetara heltzeko organorik garrantzitsuena, bai hemen, bai leku guztietan, eta hemen oso erabaki garrantzitsuak hartu behar dira udalerriarentzat, eta hauxe da horietako bat. Gainera, horrela gardentasun bermeak emango dira bere onarpenean eta izapidetzean, eta guk uste dugu diru laguntzen plan estrategikoek sortu behar dituztela nolabaiteko bete beharrak, eta partidak sortu behar dituzte diru laguntza guztietarako, eta saiestu behar dugu horietako bat ere zeron geratzea. Mi esker. Aio jauna. Sí, muchas gracias. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Como ya ha explicado, o al hilo de lo que ha explicado la concejala proponente en este caso. Proposatzailea den zinegotziak azaldu duen bezala, diru laguntzen ordenantza berria onartuko da gaur hemen osoko bilkura honetan, eta besterik gabe egokitu da udal araudia errealitatera 2004koa da ordenantza hau, eta egokitzapen bat egingo da. Izan ere legeri aldaketa desberdinak egon dira azkenengo urteotan, eta horretara egokitu nahi izan da ordenantza. Diru laguntzen lege orokorraren araudi aldatu da, eta bestelako aldaketa batzuk egin ditu beste lege batek. Funtsean lotuta daude publizitatearekin eta gardentasunarekin eta beste gai batzuekin. Beste arau batzuk daude, adibidez, administrazio prozedura erkidearen lege aldatu izan da, eta horren guztiaren ondorioz beharrezkoa da beste ordenantza bat esartzea kontuan hartuta 15 urte baino gehiago pasa direla onartu zenetik. Aldaketa hauek lotuta daude publizitatearekin eta gardentasunarekin, eta garapen araudiari dagokionez prozedura aldatzen da, eta lurreratu behar dira gai horiek diru laguntzen esparrura. Hau da, gure udaleko diru laguntzen esparrura lurreratu behar dira. Kasu honetan, diru laguntzen kontzeptua mugatzen da kontuan hartuta egungo esparru juridikoa. Gainera, bete behar bat jasotzen da. Hala, publizitatea eman beharko zaie deialdiei, eta estatu mailako legerea kontuan hartu beharko da. Horrela, sistema gardena izango da, eraginkorra izango da, eta kontrolatu ahal izango da horrela. Eta gai asko gehitzen dira, adibidez, ebazpen proposamena eta entzunaldi izapidea interesdunak diren entitatei. Era berean, egokitzen gara garai berrietara. Izan ere, beharrezkoa izango da elektronikoki izapidetzea, eta hori bilatzen du administrazio prozedura erkidearen legea. Gainera, aukera dago administrazioak egiaztatzeko datuak, baldin eta pertsona interesduna aurkatzen ez bada. Hala, izapidetze elektronikoa egingo da, eta esan den bezala, esartzen da 2 urteko tartearekin. Izan ere, gai batzuek denbora gehiago behar dute, bere idiosinkrazioagatik, presentzialtasuna eska dezakete, eta horiek dira adibidez gizarte kohesioko diru laguntzak. Era berean, proposamenaren helburua da bateratzea diru laguntza guztiak. Izan ere, gure udalak asko ematen ditu, eta horiek bateratu nahi dira salbuespenak salbuespen. Horrela, kontrol sistema eta kudeaketa sistema hobea sortuko da, eta horrela gure udal esparruak segurtasun juridiko handiagoa izango du. Izan ere, ordenantza bera esparru araudia izango da gure udalarentzat eta erakunde autonomoentzat. Ordenantza berriak arauketa bat dauka, plan estrategikoak arautzen ditu, bestela eta gainera jasotzen du beharrezkoa dela diru laguntzak idaztea hizkera inklusiboan, eta gainera euskara sustatzeko neurria jasotzen ditu. Gainera, kidean hitzeko diru laguntzen organoa jasotzen da, eta bertan teknikariak egongo direla jasotzen du. Azkenik, errealitatera itzuliz, espezialitate batzuk
jasotzen dira sariei edo bekei dagokienez eta hirugarrenei emandako laguntzei dagokienez. Laburbilduz balorazioa egiten dugu eta guretzat balorazio hori positiboa da. Zergatik? Egokitzen garelako juridikoki legeriara. Hori da maila gorenekoa eta hori egiten dugu udal egoera kontuan hartuz eta hemengo zehaztasunak eta berezitasunak kontuan hartuz. Beraz, aurreratzen dugu proposamenaren alde egingo dugula eta jarraian lurreratuko ditut aurkeztutako emendakin guztiak. Kasu honetan aipatuko ditut eskumenekin aipatutakoak eta denbora ez dudalako hurrengo txandan hitz egingo dut horren inguruan, besteen inguruan. Beraz, bai, ados gaude EAJ-PNV-ko bozeramaileak esandakoarekin, zinegotzi proposatzaileak esandakoarekin ados gaude, justifikatuta dago alkate andereak edo alkatetzak onartzea dirulaguntzen plan estrategikoa eta horrek ez du esan nahi gardentasunik falta denik. Hala, planak ekarriko dira ona, eztabaidatuko dira, baina eskumen hau ematen zaio alkatetzari eta txosten juridikoetan esaten den bezala, hau da proposamena horietan oinarritzen da eta horietan eusten da, ez dago bestelako arau gorenik eta osoko bilkuraren eskumena ezartzen ez denik tokiko araubidearen legeak artikulu batean ezartzen du alkatearen eskumena izango dela. Horrez gain ez gaude ados osoko bilkurari ematearekin ahalmena hori onartzeko eta Manu berarekin justifikatzen dugu hori. Elkarrekin Podemosek ere proposatzen du osoko bilkurako onartzea dirulaguntzen deialdiak. Eta ez gaude ados horiekin. Hala, Elkarrekin Podemosek egindako emendakinari dagokionez, laugarren artikuluaren inguruko emendakin bat aurkeztu du Elkarrekin Podemosek eta hori dagokionez, esan beharra dago ez dugula ondo ulertzen zein den horren zentzua izan ere, plan estrategikoak jarraitu beharreko hildoak esartzen ditu diru laguntzen esparruan. Hau da, edukia dauka eta proposamenak esaten du bere edukia programatikoa da, baina eskubideak eta bete beharrak daude ordenantzan jasota eta horiek dira ekonomikoak, ezta? Horiek ezin ditu diru laguntzen plan estrategikoak ezarri, baizik eta zuzkidura ekonomikoak. Eta zuzkidura ekonomikoa sail bakoitzarena da, deitzen ditu sail bakoitzak eta hori lotuta dago tresna zehatz batekin. Hori atzo bozkatu zen, pleno honetan, eta gainera Elkarrekin Podemosek aurka bozkatu zuen, eta hori da udal aurrekontua, ekitaldi bakoitzeko udal aurrekontuak esartzen ditu oinarriak. Mila esker. Bildosola jauna. Egunon. Egia da diru laguntzen ordenantzak eguneraketa behar zuela, zaharkitu gaitzegoen, eta hori ukaezina da. Berrikusketa zegoena behar zuen eta teknikoek egin dute, ordenantza berria goiti bera egin berri dute, gaur egungo eskakizunetara doitua. Hemen entzun bezala, hainbat moldaketa berri datoz, prozesu elektronikaren implementazioa, administrazioan arteko elkarrera gintasuna, hainbat prozesun simplifikazioa, eta beste zenbait garrantzizkoak euskararen aldeko neurriak ahaztu gabe. Hori bai, gure emendakinean esan bezala, ez dugu ikusten plan estrategikoaren onarpena alkatetzaren gain geratzea. Orain arte zeukan onartzeko prozesua ondo ikusten genuen, parte hartze zabalagoa ematen zelako eta erabaki eskubideak ematen zigulako. Ordenantza berriarekin eskubide hori kentzen zaigu eta ez dugu ondo ikusten. Esan bezala, erabakitzeko aukera kentzen digulako, dena alkatearen eskuetan utziaz, eta horregatik ordenantzari edo puntu honi aurkako botoa emango diogu. Gero, Podemosek aurkeztutako emendakinei begira, argi dago lehengoa guk aurkeztu dugunaren hildo berdinan doala, eta horregatik baietza emango diogu, bigarrena eskatzen duenarekin dudak inituen eta ondorioz abstenituko gara. Hirugarrenari dagokienez, arrazoia daukate, askotan diru laguntzen oinarriak eta informazioa jasotzen dugunean, kostatu egiten zaigu hau ondo ulertzea, eta horrek prozesuan ere ez digu laguntzen. Beraz, ez dago soberan irakurketa erraza implementatzea, eta honi ere baietza emango diogu. Laugarrenarekin ados gaude, hainbat puntu zehatz aipatzen dira, eta ulertzen da Podemosek ekartzen duena implizitua dagoela testuan, baina ez dago soberan azken puntu bezala sartzea. Beraz, baietza emango diogu ere. Bosgarrenean, duda genituen ere, uste bai dugu, ondo ulertu bai dugu, diru laguntzak emataren boterea, hori aztertzen duten eskuetan egon behar dela, hau da, diru laguntza eman behar dutenen eskuetan egon behar dela, eta plenoari botere hori ematea, uste dugu gauza komplikatuko zituzkela, eta beraz, zetza emango diogu horri. Seigarren emendakinarekin, lehenengo puntuan, horreko emendakinen berdina bezala irakurtzen dugu,
eta ez dugu ikusten, eta bigarren puntua ulertu dezakegu, beraz puntu honetan abstenituko gara. 7. emendakinarekin ados gaude, baina ondo ulertu badugu, ados gaude eta babestuko dugu, ez naiz liatuko azalpenekin. 8. ez dago, honekin ez dago zer esateko, posible denean organoen osaera paritarioaren alde egongo gara beti, beraz ulertzen dugu eta babestuko dugu. 9. begira, ulertu genuen bileran aztertuta zegoela testuaren hizkuntza inklusiboa, baina tira, eskatzen den berrikusketa ez dago soberan, beraz alde egingo dugu ere, azken aurrekorekin duda ditugu, izan genuen bileran, erraztasuna jarriko zirela esan zigutelako, baina testuan bertan hori agertzea, ondo ikusten dugu, beraz alde egingo dugu ere, eta azken emendakinarekin ez gaude ados, ulertzen dugu ezer eskartzekoetan egunak ez direla baliodunak izango eta naturalak izango direla, beraz epe luzea egongo da, ez bada espezifikatzen ezer testuan datorren bezala. Besterik gabe. Eskerrik asko. Andrade jauna. Eskerrik asko alkate Andrea eta egun on guztioi. Egia esan, errepikatuko dut aurkezpenean esandakoa, azaldu ziguten ordenantzaren, dirulaguntzen ordenantzaren aldaketa eta gauza bera esango dut. Nire kideak esan zuen zerbait, informazio batzordean eta errepikatuko dut. Ziurazki batzuek gauza bera entzungo zuten gure aldetik. Aurkeztu da araudi berria dago orain dirulaguntzetarako eta niretzat oso sesgatuta dago, oso partziala da, oso zatikatuta dago eta ez du islatzen errealitatea. Termino batzuk daude eta niretzat deigarriak dira. Hala, EAJ-ko bozeramaileak aipatu du egokia dela eta komeni dela momentu honetan egokitze indarreko araudia. Eta bai, abagune bat izango da zuentzat, gehiengo absolutu horrentzat. Zuentzat izango da EAJ-rentzat eta PSE-rentzat gehiengo absolutua duzuelako. Zuentzat izango da. Hala, PSE-ko bozeramaileak esan du ordenantza berri honekin, aukera dagoela publizitatea eta gardentasuna hobetzeko. Nik uste dut, hain zuzen ere aldaketa hori erabat urrun dagoela gardentasunetik. Baina esan bezala sesgatuta egon da aurkezpena eta ahaztu zaie eztabaida zentratzea gairik garrantzitsuenan arauketa honetan. Hala, osoko bilkurak galtzen du bere eskumena onartzeko eta onesteko dirulaguntzen plan estrategikoa. Orain arte eta berriki onartu zen arauketa berria eta beti ekartzen zen ona eztabaidak genituen eta aukera geneukan ordezkari guztiok eta alderdi politiko guztiok emendakinak aurkezteko eta egoeren arabera onartzen ziren edo ez, baina eztabaida egoten zen eta norberak aukera zeukan bere ekarpenak egiteko baldin eta beharrezkotzat jotzen bazituen diru laguntzen inguruan eta hurrengo urteetarako diru laguntzen inguruan eztabaidatzeko. Orain bapatean kendu diguzue guztioi eta osoko bilkurari eskumenak kendu diozue hori egiteko eta alkateak izango du. Hala, proposatzaileak aurkezpena egin du eta arrazoitu du hori eta esaten du tokiko araubidearen legeak hori esartzen duela. Eta hori gezurra da, tokiko araubidearen legeak esartzen du eskumen horiek edonola ere osoko bilkurarenak izango direla. Eta nola nahi ere osoko bilkurarenak zeintzuk izango diren ezartzen du lege horrek eta horrek ez du esan nahi alkatearenak izango direnik. Izan ere, beste plan estrategiko batzuetan eta hurbileko udaletako beste plan batzuk azter ditzakegu eta ni joan naiz beste udal batzuetara berriki onartu direnak hartu ditut erreferentziatzat, hau da legera egokitu dira Barakaldon, 2020 urtean egin zuten, plan estrategikoa argitaratu zuten eta osoko bilkurak egin zuen hori. Honespena, osoko bilkurak egin zuen Barakaldon, adibidez Sestaon, berriki, edo Mungian barkatu 2020ko urtarrilean onartu zuten dirulaguntzen plan estrategikoare bai eta hori egin zuen osoko bilkurak. Eta zergatik osoko bilkurak? Tokiko araubideen legeak 22. artikuluaren atalean esaten du dirulaguntzak direla gastu publikoaren modalitate garrantzitsua. Eta horren beste egokitu behar dira jarraibideetara, aurrekontu politikara. Izan ere, kasu honetan irizpide batzu kontuan hartzen dira, besteak beste hazkunde ekonomikoa. Eta kontuan hartzen baditugu beste hiri batzuetako plan estrategikoak nola izapidetzen dira, adibidez Boadilla del Monten, osoko bilkurak onetsi egin du diru laguntzen plan estrategikoa, eta hori berriki gertatu da, horrez gain ikusten dugu, adibidez beste udal batzuetan eta berriki egin duten guztiek egin dutela horrela eta legeria aldatuta zegoen. Ez, bazegoen aldatuta,
2021 urtean, egin duten guztiek horrela egin dute Santa Polan osoko bilkurak onetsi du arrazoi berberengatik. Zergatik? Diru laguntzak kudeatzeko gai garrantzitsua delako, eta hori esaten da tokiko araubideen legean. Hala, bai, juristok nahi dugun bezala interpreta ditzakegu artikuluak, baina interesatzen zaizuenean aplikatzen da, nahi duzuena, Barakaldon, Sestaon, Santa Polan, Boadilla del Monten, berriki horrela egin dute, osoko bilkurak onetsi ditu plan estrategikoak, eta hemen aitzitik alkateak egingo du, alkateak erabakiko du, nork emango dituen diru laguntzak, eta besteok prentsan irakurriko dugu, eta penagarria da. Zuek abiarazi zenuten bideo hori berriki, eta hasi zineten eskuordetzen eskumen desberdinak alkateari horrela, alkateak eskumenak dauka orain presio publikoak ezartzeko, presio publikoak ezarriko ditu alkateak itsas jaberako eta jarduera zentroetarako, eta esan nizuen, zaila zela bide hori ulertzea, hala, tasak eta ordenantzak onesten ditu alkateak, eta niretzat okerra da hori, gero udal araudia aldatu zenuten, guk aukera izan ez genezan ordenantzak edo proposamenak egiteko hemen, eta atzo ikusi genuen hori, erabat abusiboa da hori, eskumenak kentzen dizkiguzue etengabe, eta horrela jarraitzen duzue gaur, orain kentzen diguzue eskumena plan estrategiko hau onartzeko guretzat, bide hau ez da zuzena, esen duten hasi behar, eta ematen du gustatzen zaizuela gehiengo absolutua duzue, eta egin dezakezuen nahi duzuena, eskumenak kentzen dizkiguzue, eta ez gaude ados, horregatik aurka bozkatuko dugu. Horrez gain garrantzitua da, eta ez da aipatu aurretiazko plan estrategikoaren kasuan kontuak eman behar zirela, hau da, kontu emateak egin behar ziren, jakiteko nortzu jaso zituzten diru laguntza, jakiteko zehaztasun guztiak, eta hori ez da hemen aipatzen, hau da, ez gara enteratuko, behin bakarrik egin zen, baina hori egin behar zen, hori esaten zuen ordenantzak, txostenak egin behar ziren, azkenean soilik egin zen, baina gobernu taldeak bete beharra zeukan txosten bat aurkezteko jakiteko diru laguntzak nortzuek jaso zituzten eta azkenengo urtean ikusi genuen eta orain ematen du ez dugula hori ezagutuko. Mila esker. Eskerrik asko. Bai, Uriarte jauna. Alkatedarea eskerrik asko, lehenik edein, eskerrak eman berdizkiogu, bai udal gobernutik zuzendu eta orkestu duen proposamen hau, Iguren Andreari, bai udal langilei honetan lan garrantzitsua eginda dutelako, eta hori da aldaketarik nabarmena, edo iaia hildo bakarra. Realmente es una adaptación normativa. Araudira egokitu gara, oinarrizko lana da, batez ere teknikoa, da lan hau, eta hortaz aukera bakarra zein da? Ba, zinegotzi proposatzaileak esan duena hori da, ahalik eta lasterren ekarri behar zen, hala zaharkituta zegoen, araudira egokitu behar zen, eta hori egiten ari gara funtzean. Egokitzapen horretan, funtsezko puntuak zeintzuk dira. Guretzat batzuk garrantzituak dira, eta aipatu beharra dago, eta nabarmendu beharra dago. Eta hauek dira, hala tokiko araubideak izango dira, aukera dago erantzukizunpeko adierazpenak egiteko eta horrela herritarren izapidetzeak murrizten dira eta garrantzitsua da hori. Edonola ere, talde politiko guztiei azaldu zitzaien eta bai, desadostasuna sort daiteke hori azaldu zuen idazkari nagusiak, bere txosten juridikoan, gairik garrantzitsuena azaldu zuen eta berak esaten du alkatetzaren eskumena dela azaldutakoagatik. Hala, tokiko araubidearen legeak eskumen hori jasotzen du eta horregatik ezin da izan osoko bilkuraren eskumena, alkatearen eskumena dena ezin da osoko bilkurara eraman. Besterik gabe, ez dago aukera hori, naiz eta eskatzen den. Hala, horregatik, aurkeztutako emendakin horien aurka bozkatuko dugu. Alderdi Popularraren hitzaldiari dagokionez, atzo aukera zegoen emendakin asko aurkezteko, 93 aurkeztu ziren, tasak eta ordenantza fiskalak ekartzen dira osoko bilkurara horrela izan behar delako, noski? Eta laburbilduz, eskumenen banaketa jasotzen da araudian eta interpretazio juridikoa organo eskudunak egiten du eta hori da idazkaritza nagusia eta oso argia da ez du zalantzarik sortzen eta horregatik hain zuzen ere jasotzen da ordenantzaren aldaketa hau. Gainera gardentasuna bermatzen da eta eskuduna den gobernu organoa gora behera gardentasuna bermatzen da eta horregatik guk ez daukagu inolako zalantzarik horren inguruan eta aurka bozkatuko dugu bigarren taldeko emendakinak lotuta daude gai zehatzagoekin eta hori dagokienez
ya se están en otro trámite. Batzuk beste izapide batean daude. En otro punto. Hau da, izapidetzearen beste puntu batean daude, batzuk aurre ikusita daude, eta horregatik ez da berriro ere errepikatu behar diru laguntzen ordenantza honetan, edo beste batzuek ez dute hobetzen gure proposamena. Eta horregatik guztiagatik aurka bozkatuko dugu. Eskerrik asko, Eguren Andrea. Bai, eskerrik asko. En primer lugar, Lehenik eta creo behin, que el grupo de moción de enmiendas que hemos estado uste mencionando dut anteriormente es las que arestian aipatutako emendakin multzoa dela desadostasun handiena sortzen duena, eta berriro Diogo Andrade jaunari lehenbizti jurista denez, esan behar diot ez garela araudi batezari, baizik udal ordenantza batez, beraz, zuzenbide iturrira ez dugu joan behar. Toki araubidearen oinarrietara joan behar gara, eta bertan artikuluetan jasotzen da nor den eskuduna, 21 artikuluan zate baterako, esaten da eskumen residuala alkatetzarena dela. Osoko bilkurari berez ez dagokiona alkatetzari dagokio, eta hori txosten juridikoetan ageri da gure udaleko idazkariak egindakoetan. Eta gainera, espedientean jasota gaude, esan bezala bileran azaldu zen. Hala ere, justifikatzen saiatzea osoko bilkuraren eskumena alkatearena baino gardenagoa dela, esatea, ez dakit, alkatetzaren lana azken finean osoko bilkuraren lana bezain gardena delako. Beraz, ez dugu emendakin multzo onartuko. Bigarren multzoari dagokionez batzuk aipatuko ditut. Bigarrena, plan estrategikoi buruzkoa da, eta proposatzen da edukian bertan bete beharrak eta eskubidak sortzea, hori diru laguntzei buruzko erregelamenduan jasota dagoia da. 3. eta 4. kasuan egiten ari garaia da, 7. kasuan beste izapide bat gehitzea da, eta diru laguntzen araubidean ez da ageri, deialdia honeste bidean, eta ondorioak izan ditzake izapidetze lanean, atzerapenak tartean. 8. kasuan, erakunde kolegiatu bat, parekidea dena, hori ze proposatzen da, eta parekidetasuna berez jada bermatzen da, guk barneratuta daukagu genero ikuspegia. Eta obligazio gisa sartzen badugu arazoak sor ditzake. Izan ere, organo hoietako batean, bozeramailetako bat, diru laguntza arloan espezializatu dagoen pertsona da, eta berak bai ala bai esku hartu beharko du. Hain zuzen ere, pertsona hori izan daiteke parekidetasuna apurtu alduena. 9. kasuan esan beharra da, testua idatzi dela da, hizkera inklusiboa kontutan hartuta, eta espada esaten zen kasutan esten behar bezala erabili, eskatu behar dizuet, ala adirazteko, zuzentzeko argitaratu aurretik. 10. emendakinaren kasuan, salbuespen badago izapidetze elektronikorako, eta lehen talde sozialistako bozeramaileak esan bezala, salbuespen hori jada barne hartuta dago moratoria eta abergiza kohesio sozialerako diru laguntzetan. 11. kasuan, egun kontaketari buruzkoan, Elkarrekin Podemosi esan behar diogu ordenantza administrazio prozedura erkidaren legeak ezarritakora egokitzen dela. Bertan, esaten da zenbat, lan egon behar diren tartean, eta beraz, gure kasuan ordenantza ere, egokitzen da legean ezarritakora. Ezin dugu emendakin onartu. Beraz, emendakin talde hau ere, ez dugu onartuko. Eta hasieran esan bezala, uste dugu, oraingo testuak ondo erantzuten diola araudi egokitzapenari, eta ondo erantzuten diela diruz lagundu beharreko jardueraren behar izanik. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bai, Uri de la Espriella Andrea. Bueno, muy brevemente. Bai, askar. Vale, estábamos un poco esperando la respuesta a las enmiendas que presentábamos. Guk aurkeztutako emendakinei eman beharreko erantzuna entzuteko zain geunden, botoa erabakitzeko, eta kontrako botoa emango dugu erantzuna ikusita, ordenantzaren kontra bozkatuko dugu. Batez ere, zera uste dugulako. Boterea ematen dio alkatetzari, eta kasu honetan artezkaritza erakundei ere bai, eta guk uste dugu osoko bilkurak izan behar dioen boterea dela. Gainerako puntuen kasuan,
genero ikuspegia txertatzeko eskatzen genuen, jasangarritasun ikuspegia ere bai, eta hori ez dugu jarri faltan bota dugulako. Badakigu legeak, diru laguntzek eta oinarrietan zehazten dutela, baina zeharkakotasun beharra ikusi dugu politika guztietan, horregatik sartu dugu. Zuzentzeko eskatu diguzu gauza bat, saiatuko gara astelenerako helarazten testua zuzenduta, bihar jai data, eta, PSeko lagunak ez du bukatu hitz egiten, baina, uste dut hildo beretik joango dela. Eskerrik asko, jauna. Sí, muchas gracias. Sí, pues efectivamente un poco Eskerrik asko, egia da, nire ere hildo beretik joango dela. Emendakin batzuk aipatze arren, jada esan diren goza batzuk esango ditut. Sobre la posibilidad de añadir en el listado de criterios específicos la coherencia con los objetivos Irizpide espezifikoen artean garapen jasangarria txertatzea, guk uste dugu garapen espezifiko eta osagarrietan jada txertatuta dagoela, bertan araututa daude irizpide orokor batzuk, eta besteak beste jasota daude aldez aurretik txosten bat egingo dela genero ikuspegiaren inguruan esate baterako, eta horrekin bat gatoz, politika publikoetan kontuan hartu behar da, eta uste dugu zerrenda irekian eta irizpide espezifikoetan ere jasota dagoela deialdi bakoitzerako. Bestalde, hizkera inklusiboari dagokionez, ordenantza irakurri dugunen ikusi dugu bai kontutan izan dela, eta, ez dakit transposizio zuzenik dagoen, beste lege handiago batena, hori behar bada aldatuko lukeen testua, edo ez dakigu errorea den, baina ala bada konpondu behar da. Baina, horren ostean, administrazioarekiko harreman telematikoari dagokionez, lehen esan da, administrazio prozedura erkiduari buruzko legean jasotakoa betetzen dugula, arrakala digitala di aurre egiteko, eta duela 2 urtetatik bide hori ezarrita dago gizarte kohesioko diru laguntzak izapidetzeko zailtasunak zeudelako bere garaian. Bukatzeko esan behar dut baita ere, alegazioak aurkezteko epea laneguna edo egun naturalak izatea, kontua da, ez bada ezer espezifikatzen, laneguntzat hartzen ditugula. Beraz, ez ditugu babestuko emendakin hauek eta hasierako proposamena bai hori babestuko dugu. Eskerrik asko. Bidesola jauna. Bai, ni, labur. Beti gertatzen zaigu berdina osoko bilkura honetan, eta udal gobernunek egiten dituen legeen interpretazioa beti jotzen dute alde berdinera. Hau da, oposizio osoaren parte hartzaren aurka. Eta gaurkoan hori ikusten dugu eta hori gertatzen ari da. Berriro ere, legeak ematen duen aukerarekin edo zirrikituarekin parte hartzea murriztu egiten zaigu. Alderdi Popularreko bozeramaileak esan bezala, inguruko herriek, gara oso urrun joan behar, aukera ematen dute plenoan debatea emateko, hau da, parte hartzea eta erabaki eskubidea ematen da, ez ordea getxon. Eta hori da, askotan gehiegitan oso maiz hemen ematen dena. Oposizioaren parte hartze eta eskubideen zapalkuntza argia, besterik ez. Bukatzeko, guk Podemosen azkenengo emendakinean aurkako bozka emango dugu, uste dugulako legeak esaten duela, ez bada ezer espezifikatzen, egunak balio duenak direla, eta ez naturalak. Besterik gabe. Eskerrik asko. Andrade jauna. Gracias, alcaldesa. Bueno, simplemente insistir. Besterik gabe berriro diot ondorengoa. Legeak direna dira, Espainia guztirako berdinak. Eta toki araubidaren legeak zer dio, esarritakoa, udal batzuen kasuan, lege berdina aplikatzen da, Espainiakoa, toki araubidaren oinarrien 22. artikulua, berdin du non, Boadilla, Santa Pola, nik aldibide hori ekartut oraintsuena direlako. 22 artikula horrela aplikatzen dela esaten da, eta udaloietako idazkari juridikoek, Barakaldo eta Mungiakoak barne, hala diote. Eta hemen bestalde beste interpretazio bat egiten da. Zilegi,
da gure abokatua, gure idazkariak diolako zilegi dela, baina badu eragin politikoa eta ezinbestekoa gainera. Lehen esan bezala, diru laguntzen plan estrategikoa ez da etorriko osoko bilkura honetara. Ez onartzeko, ez betetzen dela egiaztatzeko. Beraz, kontua da, ez da gure erabakia izango. Interpretazio juridikoa, barakaldokoa edo getxokoa zuzena den, hori esango du epaitegi batek. Gure lana politikoa da, ez bestelakoa. Baina, gauza da, alkateak osoko bilkurari kentzen dizkiola eskumenak eta bere gain hartun. Jaben kasukoak kendu zizkigun, aurrekontuen gainekoak, erregelamenduan aldaketak egiten dituzu zuen gehien gozoarekin, eta haren plan estrategikoaren gaineko eskumenarek kentzen diguzue. Denbora daramat esaten horixe ez dala bide zuzena, eta horrela jarraitzen dute, ala egiten jarraituko dute, akatsa da. Batez ere, zuen sozioarentzat puntuala delako, eta osoko bilkurari kentzen ari zara eskumen batzuk, eta gero zure sozioa datorren urtean igual oposizioan egongo da, eta kendu dizkizuete eskumen guztiak. Valorazio politikoa baino ez da, juridikoa epaitegiek eta juristek egingo dutelako. Emendakinen kasuan babestuko ditugu osoko bilkuraren eskumena mantentzea helburu dutenak, nik EH Bilduk esandakoa ez dut ulertzen, plan estrategikoa 3 urtera murriztu nahi dute, guk uste dugu legegintzaldi baten parekoa izan behar dela, 4 urte, beraz ez dugu ulertzen, eta kasu horretan abstenitu gara, eta Podemosen kasuan ikusiko dugu abstenitu edo aldeko bozka emango dugun edukiaren arabera. Eskerrik asko. Alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko. Bueno, hay que negar la mayoría, que se está diciendo que no se trae la competencia. Bueno, zerbait ukatu behar da. Ona ezin da ekarri esanez, osoko bilkuraren eskumenak kentzen zaiola, gero alkateak hartuko delako bere gain. Idazkaritzak azaldu du jada zertan datzan, eta ez gara sartuko eduki aztertzera, eman da azalpena. Ez da azalpena gehiegi interpretatu ere egin behar. Oso ondo azalduta dago jada, eta argi dago. Alkatetzaren eskumena da, eta alkatetzak ezin du ukatu. Kasu batzuetan, edo beto zen, alkatetzak ezin du eskuordetu osoko bilkuran. Egia da osoko bilkura kontrako egin dezakela bai, beste organo batzuk ere bai, baina alkate bati ezin zaiozan eskumen bat eskuordetzeko osoko bilkurari, eskumen hori ez delako existitzen. Eska daiteke bai, baina alperrik da, ordenamendu juridikoan ez dagoelako. Esan bezala aldaketa teknikoa da, eta ez da egin eskudunan orden zehazteko, baizik eta diru laguntzen ordenantzaren edukia aldatu behar zelako, ez egoelako juridikoki eguneratuta. Eta berrikuspen lan horretan, zuzenbide kompetentzialaren errebizioa egin da, aldatu egin denez beste interpretazio bat egin behar da, interpretazio garbia da. Eta osoko bilkura protesta dezake, baina ezin da ezer esan. Idazkari generalak esaten badu alkatetzaren eskumenekoa dela, listo, ez dago gehiago. Hor ez dago bestelako modurik aldatzeko. Eta gainera, ezin dugu inolaz ere esan borondate politikoagatik alkateak eskuordetu egingo duela eskumen hori osoko bilkuraren gan. Ezin da egin, eskatu bai, baina ezin da egin. Beraz, ez esan udal gobernuari, ez esan gobernu taldeari lapurtzen ari garela eskumen bat. Ez gara ezer lapurtzen ari. Ez delako osoko bilkuraren eskumena, txosten juridikoak hala dio. Eta kasu honetan gainera ez dago inongo espaziorik borroka juridiko bat egoteko. Eskerrik asko. Beraz, enmendakinak bozkatzera pasatuko gara. Elkarrekin Podemosen enmendakinak bozkatuko ditugu lehendabizi. Lehenengoa, enmendakinaren alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Bigarrena, alde, Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, PP eta EH Bildu. Hirugarrena, alde, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Laugarrena, alde, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos kontra,
PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 5. Alde, PP eta Elkarrekin Podemos. Kontra, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 6. Alde, PP eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioak, EH Bildu. 7. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, PP. 8. Alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, PP. 9. Alde, EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 10. Alde, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 11. Alde, PP eta Elkarrekin Podemos. Kontra, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Eta orain, EH Bilduren enmendakinak bozkatzera pasatuko gara. Bat bakarri daukagu, beraz lehenengoa, alde, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontra, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Abstentzioa, Partido Popularra. Eta orain proposamena bozkatzera pasatuko ginateke. Beraz, Getxoko udalaren eta haren erakunde autonomoen diru laguntzaren ordenantza orokorra onartzeko proposamena alde, PS Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea. Kontra, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Honekin batera proposamena onartua geratzen da. Eta onda 83. puntura pasatuko gara, Sifu Euskadi Brokoli Getxo Antzokia ABA-ari fakturak ordaintzeko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Egintza baliogabetzat jotzen duten ordenamendu juridikoko arau-hausteak edo ordenamenduak debekatutako hitzezko kontratazioaren kasua detektatu direnez bidezkoa da prozesu ekonomiagatik prozedurarekin jarraitzea eta dagokion kalte ordaina finkatzea zerrendatzen diren zenbakidun fakturen zenbatekoaren baturan, espedienteko prestazioen balorazioari buruzko informazioaren arabera eta horrek AB Sifu Euskadi Brokoli Getxo Antzokia eragindako betebeharra onartzea. Guztira 48.476,42 eurokoa da. Besa barne. Erte jauna. Kate, Andrea, eskerrik asko. Musika barriko garbiketa zerbitzua orain dela gutxi arte udaletxetik kuidatzen zen. Gehi musike barri zentrua martxan ipinita kulture etxeak kuidatuko du. Eta aldaketa horretan, naiz eta indarrean zegoen kontratuaren luzapena eskatu, esen burutu akatz tekniko batengatik. Eta aldaketa erabat burutu arte, zerbitzua noski prestatua izan da. Eta, tarte horretan faktura hauek noski sortu dira, eta orain ekartze ditugu osoko bilkurara, bere oniritzia emateko. Eskerrik asko. Hitza ez. EH Bilduk. Bai. Bai, egunon. Bueno, espediente honen sorreran, esan den bezala akatz bat dago, eta akatza gertatzen dira, eta kitxo ez da besterik gertatzen. Eta akatzaren ondorioz, adostu dintzala, haoz, lan batzuk egingo zirela kontratua berriro esleitu arte edo adjudikatu arte. Horraino, adoz egon gaitezke, eta ez dago inolako arazorik. Kontua da gero, batzorretan birritan galdetu dugula, eta orain egin dezakegun, ja ezakigu birritan 3. galdera den, ala zaraketa da, zergaitik txosten honek batzen dituela 5 faktura, eta zergaitik ez da egin txosten bat lehenengo fakturaren ostean, 2. fakturaren ostean, 3. fakturaren ostean. Porque, claro, nosotros pensamos que
Hain zuzen ere, gu pentsatzen dugu, txosten hau sinatu duenak, que se inicia el procedimiento el 22 de noviembre. kontuan izan da, azaroaren 22an prozedura zizela, soldata hilero kobratu dela, zinegotzi bezala, ze. Akatsa dago, eta ulergarria da guztiz, gertatzen da. Baina, 5 faktura, multzokatzea, txosten bakarrean, uler dezakegu erosoagoa dela. Baina horrek zer dakar? Lehenengo faktura 3.200 da. Baina bigarrena maiatzekoa 11.250 da. Eta oraindik ez da ordaindu. Martxoko eta maiatzeko faktura daude ordaindu gabe. Eta ekainekoak, uztailekoak, eta apirilekoak ere ordaindu gabe. Beraz hemen, galdera da, zergatik egin da horrela. Gainera da, gero, galdera dela, ea zergatik txosten honetan izan ere gutxienez, hau kontu hartzaietzari pasa izan bazitzaio garaiz, ulergarria izango litzateke. Bueno, juntatu dira faktura batzuk eta gero, azken finean eginda txosten bat, kontu hartzaietzarena, ez, baina kontu hartzaietzako idazkariak bidalitako gutunean, arduradun horrek, zinegotziaren sinadurarekin azaroaren 22an bidali zuen. Beraz, faktura bako ordaintzeko administrazio prozedura 15 egunekoa izan zen. Beraz, gure galdera da. Zergatik pasada horren beste denbora. Egia da, errazagoa da faktura dana txosten berean botatzea. Administrazio prozedura gutxiago. Bat egin ordez, 5 egin ordez bakarra egiten da. Baina zergaitik uztailaren, 2007ko uztailaren 31ara. 31atik, 2021eko azaroaren 22 bitartean, zergatik ez da eskatu ordaintzeko faktura horiek. Antza, enpresa horrek, oraindik ere, azken datatik, uztailetik, ez ditu 58.000 euro horiek kobratu. Nik uste dut, arloko arduradunak kobratu duela bere soldata guztia, estra hori barne, hemengo zinegotziok kudaketa arduratzen ganok baita ere, beraz galdera da, enpresak errespetatzen ditugula diogunean, hauze da errespetatzea? Hauze da ekimen pribatuko enpresak errespetatzea? Hirugarrenez galdetzen dugu, zer gertatu da, uztailaren 31atik, azaroaren 22 bitartean. Norbaitek zergaitik esan dezake enpresa bat 6 hilabetez faktura kobragabe egon daitekela. Izan ere, langilei ordaindu behar die gero enpresak. Beraz, hasierako akatsa ulergarria da guztiz, ez da zer gertatzen. Askotan esan dugu gainera, akatsa dago hasieran, ez dago euskarri legalik, ahoz eginda kontraktua, berriro esleitu arte, oso ondo. Ados bozkatuko genuke, baina tarte horretan inok ez digu ezer esan. Hirugarrenez galdetu dugu. Eskerrik asko, Andrea jauna. Sí, ante una propuesta de acuerdo como la que se plantea hoy aquí en este pleno, que dice textualmente, habiéndose detectado infracciones del ordenamiento jurídico que califican el acto como nulo o supuesto de contratación verbal prohibida por el ordenamiento jurídico, procede. Ponen 10 puntos. Pues ¿qué procede? Ante una infracción del ordenamiento jurídico nulo y una contratación verbal prohibida, pues ¿qué procede? Votar que no. No hay más palabras. Proposamenaren bozketara pasatuko gara. Beraz, proposamenaren alde, PS Euskadiko Ezkerra eta Euskal Alderdi Jeltzalea kontra, Partido Popularra abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin batera, 184. puntura pasatuko ginateke, hasiera batean honesteko proposamena Erandioko Urederrako guarda etxea izeneko jabari publikoa ondasunaren zerbitzu publikoaren desafekzioa Getxoko Udalbatzaren 15 zenbakiko ondasunen inventarioan jasota dagoena. Haren izaera juridikoa jabari publikotik ondarera aldatuz. Batzordearen proposamena lehenengoa hasierako batean honestea Erandioko Urederrako guarda etxea izeneko jabari publikoko ondasunaren zerbitzu publikoakan desafektazioak Getxoko Udalbatzaren 15 zenbakiko ondasunaren inventarioa jasota dagoena, haren izaera juridiko jabari publikotik ondarera aldatuz.
Bigarrena, Getxoko udalbatzak 15 zenbakiaren duen ondasunaren inbentorioaren barruan Urederrako guardaren etxea Erandio izeneko ondare ondasuna formalki jasotzea. Hirugarrena, erabaki hau ondasun eta eskubideen udal inbentorioan islatzea. Gonzalo jauna. Bueno, egunon. Este asunto de Egunon guztioi. la desafección del dominio público ha sido varias veces explicado en la Bueno, jabari publikoaren desafekzio kontu hau batzordean azaldu izan da jada, oroar zere eskatzen da puntu honen desafektatu egiten da lurzorua. Lurzoru hori Erandion dago eta bere garaian ur hornidurarako erabiltzen zen. Jada, zerbitzu hori ematen ez duenez eta beste bezerik ere ematen ez duenik, ez du zentzurik ondasunik izateak beste udalerri batean. Horregatik, zerbitzuaren desafekzioa eskatzen dugu. Hala, jabari publikokoa izateari utziko dio, ondaretikoa izateko, eta beste erendu egingo dugu. Izapideak zertan datzatena askotan azaldu dugu, batzordetan ere, alderdiren batek, alderdi popularrak nik uste galderaren bat egin izan du batzordetan, eta hori da guztia. Eskerrik asko. Itza norbaitek, ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke, proposamenaren aldeko bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra, Euskal Alderdi Jeltzalea eta Elkarrekin Podemos. Kontra, ez dago eta abstentzioak, EH Bildu. Honekin batera, 185. puntura pasatuko ginateke, udalaren ondasun eta eskubideen 2008ko abenduaren 31ko inventarioaren zuzenketa onesteko proposamena. Udalaren proposamena da, Getxoko udalaren 2008ko abenduaren 31ko udal inventarioa onestea erantzitako zedean azaltzen diren baldintzetan, eta hor jartzen da laburpen kuadroa. Bigarrena, Estatuko Administrazio eta Bizkaiko Foru Aldundiari erabaki honen eta honetzen diren inventarioaren berri ematea. Eta hirugarrena, alkatetxe udalburutzari ahalmena ematea erabaki hau betetzeko behar diren xedapen guztiak eman ditzan. Venga, Gonzalo jauna. Bueno, pues sin más es tramite también. Besterik gabe, hau ere administrazio izapide bat baino ez da, onespen proposamen bat dakago osoko bilkurara, talde guztie jaso duzue dokumentua eta besterik gabe, uste dut kontsultak direla, baina gehiago egin behar izan ez gero, aurrera, berez ez du inventarioan ez da bere biziko aldaketarik egin. Eskerrik asko. Norbaitek hitza hartu nahi du? Ez? Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Bozketaren aldeko alde, PS Euskadiko Ezkerra eta Euskal Alderdi Jeltzalea kontra, ez dago abstentzioak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Eta honekin batera 186. puntura pasatuko ginateke, Euskararen nazioarteko egunari buruz bozeramaileen batzordeak 2022ko abenduaren batean hartuko duen erabakiaren berri ematea. Alkatetxeak proposatuta, osoko bilkurari jakinarazten zaio adierazpen instituzional hau 2021ko abenduaren bateko bozeramaileen batzordean hau batez onartuak. 2021ko Euskararen nazioarteko egunerako adierazpena. Euskara lanabez aro berrirantz. Erabila eremu berri eta ez formaletan ere Euskarak arnaz berri. Tentuz baina ateratzen ari gara azkenean beltzenetik argira. Berreskuratzen hasi gara gutariko bakoitzaren eta elkarrekin osatzen dugun herriaren eta gizartearen bizitza erakargarri ez ezik jasangarri ere egiten duena. Zuzeneko harremanak. Elkartzeko ohiturak, aukerak eta guneak, osatzen gaituzten besteengana biltzeko joera. Eta horrekin batera ezinbestekoa dugun jarduera ekonomikoaren ari eta sarea berriz ere indartzen ari gara. Pandemiaren aurreretiko tokira eta inola ere albalitz hobera iristeko itxaropenez. Erabaki sendo bat dugu gidari, ez dadila funtsezkorik ezer atzean geratu. Ez da Euskara ere, inola ere ez. Gurekin batera egin dio Euskarak pandemiari aurre, eta gurekin irten behar du garaile. Izan ere, aro berrian, gure eta geure gizartearen zaurgarritasunaren jakitun egiten gaituen egoera larriaren ondoren,
harreman eta komunikazio molde, ohitura eta bide berriak sortzen ari dira, eta ere berriagoak eta harrigarriagoak sortuko dira aurrerantzean. Pandemiak agerian utzi du jakin bagenekiena. Zenbateraino diren ezinbestekoak komunikazio hildo eta sareak. Zenbaterainoko balioa erazten dion komunikazioa gure zeinen nahi jarduerari. Orain, jakiteaz gain, sentitu ere egiten dugu errealitate hori. Sakon-sakoneraino barneratu dugu komunikazioaren harremanaren funtsezkotasuna. Hori da harro beriarren ezaugarri nagusitariko bat. Eta hori bera du euskarak erronka. Komunikazio eta jarduera eremu berrietan ere. Naturaltasun osoz dagokion tokia hartzea. Eraginkorki, tinko. Euskara, euskaldiztunon komunitatearen jarrera proaktiboari esker, ikatek hizkuntza gutxituen edapena eta indartzerako ekarri duten erronka handiari aurre egiten ari zaio. Komunikazio eta informazioaren teknologien sareetan. Badu tokirik, baliagarria da, eta zinez zaila du hizkuntza ozeano erraldoian horrelakorik lortzea. Eredugarria da alor horretan ere euskaldiztun komunitateak egin duen eta egiten ari den lana. Bestea beste, erabilarekin zuzenean loturiko presentzia delako euskarari benetako balio erantzia dakarkiona. Eta argi geratzen ari da erakunde publikook eskaini behar dugun ezinbesteko babes eta lidergotik ekimen eta lankidetza publiko-pribatuaren eskuti lan egiten badugu, erronkaren neurriak ez gaituela beldurtu behar. Gai garela argiro erakusten ari garelako, adibidez hezkuntzaren munduan, hedabidenean, osasungintzaren eremu sozioekonomikoan, administrazioaren eta beste hainbatetan urrats ausartak eman behar direla eta ematen ari garela euskaldiztunen eskubideen gauzapen errealean. Eta horietan guztietan aurrera egin beharra dago. Jakina, aurrepauso sendoagoak emanez, jarraikortasunez, etengabeko berrikuntzaren bidetik eta guztien konpromisotik. Baina pandemiaren osteko aro berriaren hasiera honek beste ikuspegi bat eraztea eskatzen digu. Hizkuntzaren erabilera formalekin batera, eremu ez formaletakoa landu beharra dago, behar besteko lehentasunez. Euskaldiztuna naturaltasun osoz gauzatu behar du euskaraz bizitzeko aukera, eguneroko harremanetan eremu formaletik lan mundu, aisialdi, kultur edo kiral eremuetara igarotzean. Hori bera baita, hain zuzen ere, euskaraz bizitzearen esan nahietako bat. Ezin dizkigulako euskarari ukatu gorputz eta espirituaren atseden eta gozamenari lotzen zaizkion eremu horiek. Eta hor aurrera egiteko hiztunen konpromisoa ez ezik ezinbesteko izango da instituziook egin behar dugun ahalegina. Bitartekoa jarriz eta eredugarritasuna erakutsiz. Euskararen bizi indarra dugu jokoan. Eremu formalez gainera, eremu ez formal horiek euskararentzat irabaztearen erronkan. Izan ere, alor horretan, euskararen erabilera jauzi bat egiteak errotik eta norabide zeharo positiboan aldatuko luke hiztun asko eta askorengan oso bereziki gazteengan euskararekiko bizipena. Aisialdi eta kirolaren eremu badituzte bestealde berezko ezaugarri baliotsuak hizkuntza erabiltzeko ohituren aldaketari dagokionez. Eta askotariko antolakuntzarako joera dute, kluba, federazioak, elkarteak, taldeak. Nekez bilatuko genuke esparru egokiagorik gazteengana iristeko. Euskararen erabilera ez formalari bere biziko bultzada emateko. Partaide gazte zein ez hain gazteengan euskararantz urratz eraginkorra egiteko gogoa aktibatuz. Horra beraz eginkizuna. Aukera paragabea dugu normaltasun berri baterako bidean hastapen honetan berreskuratzen ari garen eta asmatuko ditugun harreman eta erabila eremu berritarako euskara bide lagunez ezik lanabez eraginkor bilakatzeko. Guztion esku dago. Euskara prest dugu, gure gizartea gogotzu, gure herria erabaki hartuta, abia gaitezen. Eskerrik asko. Norbaitek hitza? Ez. Beraz, bai? Jarrui Anderea. Bai, eskerrik asko. Egunon guztioi. Bueno, adostasunera heldu ginen boseramaien batzordean, baina gustatuko litzaiguke zeren truke azaltzea. Guk eramandako proposamenak bertan bera geratu ziren Alderdi Popularra adostasunera batzeko. Bai, Alderdi Popularra adostasunera batzeko.
inoiz euskararen alde zer egin ez duen alderdi bat batzeko adostasunera. Bueno, eta zerbait egin baldin badu, kontra aritzea izan da. Bueno, hori da gertatu zena, gobernuak akordioaren truke edo zer gauza egin dezakela argi geratu zen. Behin baino gehiagotan adierazi dugu, paperak dena eusten duela. Eta, bueno, adierazpenek zentzua eduki behar badute, zentzua izango dute, administrazioaren makinaria guztia, bertan azaltzen dena erdiesteko martxan jartzen baldin bada. Zoritzarrez, gaur egun, errealidadean, egunerokoan, ez da horrelakorik gertatzen. Ez da bermatzen herritarren hartu emana, administrazioko zerbitzu guztietan euskaraz izango denik. Ez dute bermatzen, besteak beste, hizkuntza eskakizuneko lehenengo profil batek ez duelako hori bermatzen, ez da hizkuntza eskakizunen eskaria derrigortasun datarik gabe lanpostuetan ateratzea. Eta horiek dira, udal honen edo udaletxe honen eguneroko ogia. Eta hori ez da inondik inora adierazpen horretan azaltzen dena sustatzea, hau da, ez da inondik inora horrelakorik sustatzen. Bai, euskaldunek naturaltasunez hitz egitea eremu guztietan adierazpenean jasotzen den bezala, ez da sustatzen horrelako ekimenen bidez. Beraz, bi aukera ditugu. Alde batetik, edo lehenengo aukera litzateke adierazpen egiten jarraitzea, sekula sekulorum, per sekula sekulorum, ezer aldatu gabe jarraitzeko, hau da, pantomimarekin jarraitzeko alegia. Edo bigarren aukera bat, adierazpenak egitea eta horiek lotesleak izatea eguneroko politiketan. Guk argi daukagu, bigarren bidearen alde egiten dugu, horregatik, hildo horretan lanean jarraituko dugu. Eta horregatik, inongo eraginik ez daukaten adierazpen hutzalak salatzen jarraituko dugu. Uste dugu euskararekiko euskaren aldeko konpromisoa jardunean erakutsi behar dela. Hemen egiten diren proposamenetan, hemen erakusten dugun jarreretan, eta ekartzen ditugun proposamen, eta bai batzordetara, bai artezkaritza kontseiluetan, baita udalbatza honetara ekartzen ditugun proposamenetan ere ikusi behar direla. Tamalez, esan bezala, inkoherentziarekin tupust egiten jarraitzen dugu etengabe. Zer esan, okurritzen zaigu garai hauetan agian, Mari Domingi eta Olentzerori euskararen aldeko konpromisoan koherentzia apur bat eskatzea. Eta horrek eragina, ia berreragina daukan egunerokoan eta datorren urtean. Hala izan bedi. Eskerrik asko. Elorza jauna. Eskerrik asko alkate Andrea eta egunon guztioi, ez nuen hitz egin nahi. Oso argi geratu zelako dena bozeramaileen batzordean, baina EH Bilduko bozeramaileak aipatu duenez bozeramaileen batzordea zerbait esan behar dut, bi gauza esan nahi ditut zehazki. Bozeramaileen batzordean adostutako testu bat jorratu zen Eudelek aurkeztutakoa eta behin baino gehiagotan esan dugun bezala testu bat adosten badu udalaz gaindik organo batek eta udal politiko guztiek paper garrantzitsua badute bertan ordezkatuta badaude guretzat eta niretzat ez dauka zentzurik eta ez da logikoa hori aldatu nahi izatea. Hala, EH Bilduko ordezkariak esan du dena dela paripe bat eta ematen duela ez dagoela asmorik euskera sustatzeko. Niri ez zait logikoa iruditzen adierazpena sinatu izana Eudelen eta gero hori kritikatzea Getxoko udalean. Ados ez bazaudete bertan esaten den horrekin eta Eudeleko onartzen duenarekin ez onartu Eudelen. Atera zaitezkete Eudeletik eta zuen adierazpenak egin ditzakezue beste modu batera, baina gauza batzuk adosten dituzue leku baten eta gero ona etortzen zarete hori aldatu nahian. Eskerrik asko. Honekin batera, 187. puntura pasatuko ginateke kreditu transferentzien bidez egindako aurrekontua aldatzeko hainbat ebazpenen berri ematea. Batzordearen proposamena da, kreditu transferentzien erabilaren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi esku ordearen ebazpenekin jakitun geratzea. Bertan, zerrendatzen dire ebazpenak eta diru kopuruak.
Norbaitek hitza, ez, beraz, 188. Puntura pasatuko ginateke. Zenbakidun ebazpenen berri ematea, kreditu gaitzen bidez egindako aurrekontu aldaketari dagokiona. Batzordearen proposamena da, kredito gaikuntzaren erabileraren bidezko aurrekontu aldaketari buruzko zinegotzi eskuordaren ebazpenekin, emandako ebazpenekin jakitun geratzea. Ebazpena da 5.241.2021 eta diru guztira da 29.558.578,67 euro eta kontratatzeko laguntzak lanbide 2021-2022 zuzenduta dago. Beraz, mozioetara pasatuko ginateke. 189. puntua, Getxo Bildu alderdiko taldeak aurkeztutako mozioa, zaindegi eta erosketak etxera eramateko zerbitzua. Bai, imaginatu egun batean herritik erosketak egiten ari garela, denda batean erosi eta erosketa dendan bertan uzten dugula. Ondoren, hurrengo dendara joan gaitezke inolako zama eta poltsari gabe, eta beste zerbait erosi, eta berriro ere bertan laga. Pasako da gero pertsona bat gure erosketen bila leku zehatz batean batu eta gordetzeko. Kontsigna edo zaindegi deitu diezaioek egutoki horri. Gero, gure ibilaldiaren ostean, agian tabernaren batean zerbait hartu ostean, zaindegira hurbildu gaitezke gure erosketa guztia jasotzeko, edo nahiago badugu etxera eramateko eskatu dezakegu. Pentsatzen dugu horrelako zerbitzu bat lagungarria izan daitekeela tokiko merkatarientzat. Beste batzuetan esan dugun bezala, tokiko merkatariek ez dute baldintza berdinetan lehiatzen, internet bidezko merkatari edo eta merkatalgune erraldoien aurrean. Lehenengoek erraztasun izugarrik dauzkate zerga gutxiago ordaintzeko, lan baldintza prekarioak ezartzen dituzte globalizazio sakratuaren izenean eta euren kostuak gutxitzen dituzte. Merkatalgune handiek aldiz, orain prezioaren eragine zailagoa daukaten arren, erakundeen babes osoa izan dute. Lurrak prestatzen, laguntza ekonomikoekin, babes komunikatiboarekin eta abar. Oraindik ere, hemen, gure ondoan, dagoen merkatalgune pribatu batek izugarrizko laguntza du Bizkaiko Foru Aldunditik, autobus lerro publiko bat bertara baitoa. Ez, Berangoko merkatalgunea eta artea ez daude Getxon, baina izugarrizko eragina dute gurean. Laguntza guzti horien aurrean, zergatik ez pentsatu nola lagundiezaiek egun merkatariei? Gure ustez, zerbitzu osagarriak ondo etorriko dakieke. Kasu honetan planteatzen duguna da, erosketak jaso batu eta zaindegian usteko eta baita etxera eramateko zerbitzua ere. Zerbitzu honi buruz onolako ezaugarriak pentsatu ditugu. Hirugarren, sektoreko enpresekin garatu daiteke eta lana topatzeko zailtasuna dauzkaten pertsonei irtenbide berri bat eman. Garraioa beti egingo da era ekologiko batean, izan txirrindulaz edo txirrindula bereziekin, eta behar izan ez gero ibilgailu elektrikoekin. Zaindegiak ezarriko dira parkinetan, parkinak erabiltzeko arrazoi berria izan diteke, edo trametro geltokien ondoan edo tautxi dagoen denda batean. Zerbitzuaren lonja batean izan nahi genuen. Zerbitzuaren finantziazioa mistoa izan daiteke. Udalak, merkatariak eta erabiltzaileak. Zerbitzuak doako oinarrizko zerbitzu bat eskaini dezake, adibidez, erosketak dendetik jaso eta zaindegian batu eta prestatu, eta beste bat ordaintzekoa etxera eramatearena. Herritarrek zen merkatariek zerbitzuka ordaindu dezakete edo bazkidetze sistemaren bitartez. Zerbitzuak izaera propia izango du, izena eta irudia. Zalantzarik gabe horrelako proiektua gauzatzeko merkatariekin elkarlanean egin behar da. Eta ezin dugu ahaztu egun badaudela, erosketak etxera eramaten dituztela merkatari batzuk edo supermerkatuak edo janari etxera eraman dituztenak edo tapatapalo bezalako enpresak. Hoiengan asko ikasi dezakegu eta horiek laguntzaile izugarriak izan daitezke. Guzti hauek gure hausnarketak dira, noski, hasierako hausnarketak. Argi dago honek proiektu sendoa berduela, landua, eta proiektua gauzatzeko bide horretan azalduko dira ideia berriak eta baztertuko dira beste batzuk. Hausnarketa hauen ostean, zera da osoko bilkura honi adosteko proposatzen dioguna.
Getxoko osoko bilkurak udal gobernuari eskatzen dio, dagozkion udal arloen elkarlanaren bitartez, erosketak batu zaindu eta etxera eramateko zerbitzuaren bideragarritasuna eta eraginkortasuna aztertzen hasi dadila. Azterketa hau soilik egin daiteke merkatariekin eta antzeko zerbitzuak eskaintzen dituzten enpresa edo elkartekin. Zalantzari gabe, Getxo enpresa Romo bizirik algortako denda eta Getxoko ostadarien elkarteak eta antzeko elkarteen laguntza guztiz beharrezkoa da azterketaren bideragarritasuna eta balizko proiektuaren ezarpena eta garapena bermatzeko. Lehen azterketa egiteko eta merkatariekin hitz egiteko epea 2 hilabetekoa izango da. Adostasuna lortu denetik kontatzen hasita eta proiektu osoa 2022ko abenduaren 30erako amaituta egon beharko da. Mozioan nahiko ondo azaltzen da zer da eskatzen duguna, ez dakik azalpen gehiago behar duenik. Atzo bezan genuen eta behin da berriro esan dugu, gure ustez tokiko merkatarien egoera ez dagokio bakarrik edo ez du erantzuten bakarrik pandemiaren eraginei, baizik eta aurretik datorren zerbait da. Nahiko egoera latzean dauzen eredu ekonomikoen indarrez edo eraginez, eta zentzu horretan gure ustez tokiko merkatarien alde egiten ditugun edozer gauzak ondo etorriko dakieke. Al final, lo hemos dicho tampoco. Azken finean esan dugu askotan eta ez naiz luzatu nahi. Nik uste dut asko eta ondo azaltzen dela mozioan bertan, zer nahi dugun proposatu eta tokiko saltzaileek ez dute lehiakortasun maila berbera interneteko merkataritzarekin, hau da, ez daukate lehia aukera bera saltoki handiekin. Ezin dira berdin lehiatu eta zentzu horretan baldintza desberdintasun handia dagoenez ondo legoke edo guk uste dugu administrazioek zerbitzu gehigarriak eman beharko lituzketela desberdintasun hori arintzeko eta hori izango litzateke hori. Adibidez, etxera eraman lirateke erosketak eta konsigna zerbitzu bat eman genezake haiekin egin behar da eta pentsatu behar da, baina azkenean tokiko saltokiak eta tokiko merkataritza egoera latzean dago. Hala, Amazoneko kamioiak ikusten ditugu egunero eta interneteko enpresak ateratzen dira hemendik egunero ikusten ditugu Irlandara doaz zergak, edo beste saltoki batzuetara doaz zergak, eta horrela Jeff Bezos jauna espaziora joan daiteke. Eta, bai, badaude autobusak, zentro handietara, Bizkaiko Foru Aldundiak autobusak ditu, eta zentro pribatuetara eramaten dituzte erabiltzaileak. Beraz, administrazioak gauzak egin ditzake tokiko merkataritza sustatzeko eta hori egin dezakegu. Atzo esan genuen bezala egoera oso latza da eta oso ondo dago epe laburrera pentsatzea eta ulergarria da pentsatzea saltzaileek nola irekiko duten bihar, nola ordainduko dituzten soldatak eta nola kobratuko duten. Logikoa da horretan pentsatzea, baina tokiko merkataritza izan nahi badugu etorkizunera begiratu behar dugu eta probak egin behar ditugu. Adibidez, gerta daiteke azterlanak esatea ez dela bideragarria eta saiela interesatzen, baina aztertu beharko genuke bestela lonja guztiak utzik daudenean eta argirik ez dagoenean kaleetan eta erdiguneak desertuak direnean gogoratuko dugu hau eta esango dugu oso itxusia dela, baina hori ikusteko besterik gabe Estatu Batuetako hiriak aztertu besterik ez dugu egin behar, gure esku dago zer nolako hiria nahi dugun erabakitzea apotikarago. Hau da, guk erabaki behar dugu zer nolako hiria nahi dugu, baina tokiko merkataritza funtsezkoa da, edo zer gauza egiten bada oneritzea emango diogu eta probak egin behar dira eta ausartak izan behar gara, ez gara beldur izan behar, akatzak egin ditzakegu, baina ez dugu beldurrik izan behar, izan ere oso gaizki daude eta akatzak egin arren egoerak hala ere hobera egingo du. Mi esker. Eskerrik asko, hori dela Esprei Andrea. Eskerrik asko, esta moción, la verdad, nos ha gustado. Mozio hau asko gustatzen zaigu, eta alde bozkatuko dugu. Guk uste dugu, batez ere, sustapen ekonomikoko mozio bat dela merkataritzarako oroar, saltoki txikientzako eta tokiko merkataritzarako oroar. Gainera badago puntu bat oso garrantzitsua dena eta interesgarria dena. Planteatzen dute nolabai defendatu behar direla pertsona horiek guztia. Pertsona horiek aurre egiten diete banaketa plataformei. Amazonek plataforma horiek ditu, Globo, Delivery eta horrelako plataformak daude eta pertsona asko daude lanean horietan. Eta ematen du lankidetza ekonomia dutela eta gero baldintza edo lan baldintza prekarioak eskaintzen
dizkiete banatzaileei, eta kontuan hartu behar da pertsona horiek gehienak autonomo faltsuak direla, gainera epai asko daude, eta horiek erakusten dute estatu osoan hala dela. Beraz, gustatuko litzaidake aukera hau baliatzea eta mozioa baliatzea gogorarazteko kooperatiba batzuk daudela. Batzuk ez dira kooperatibak, enpresak baizik, horizontalak dira, eta horrelako banaketak egiten dituzte. Gasteizen Erama dago, eta 15 langile ditu Eramak, Bilbon Botxorrait dago, Botxorrait deitzen da, eta pandemiatik utzi gora bera, egiten ari dira hori, eta Bizkaiko Foru Aldundian EUP zerbitzua sortu dute, saltokia laguntzeko, eta ez dituzte kontuan hartu horiek, banaketak egiteko, eta B lokal dago Gipuzkoan, hala, emakumeek ematen dute zerbitzu hori, erabat, bizikleta elektrikoekin, ez dute Donostin egiten, baizik eta Arrasaten eta inguruko herrietan egiten dute, gainera, soilik lan egiten dute, tokiko merkatarientzat eta saltzaileentzat. Eta gero, kooperatibako pertsona horiek hausnarketa bultzatzen dute, hala, sustapen ekonomikorako hausnarketa bat da, baina kontsumo ereduak aztertzen dira. Izan ere, banaketa egiten bada kooperatiben bidez eta bestela, apustua egingo dugu, hau da, berehala ez dugu izango gure objektua gauean bertan. Ez dugu horrela lan egingo, eta nik uste dut kontsumo ereduak ere aztertu behar direla, eta neurri garrantzitsua da tokiko saltokientzat. Eta gainera, komentatu nahiko nuke, nire esperientziak pertsonala kontuan hartu honek funtzionatzen duela, eta komentatuko dut ni ere saltzailea izan nintzela, ni saltzailea izan nintzen hemen, udalerri honetan, eta guk denda txikiak geneukan produktuak saltzen genituen, animalientzat, eta etxeko zerbitzua ematen genuen oinez edo bizikletaz. Hau da, pentsua eramaten genien, batzuetan 20 kiloko pentsua izaten da, eta autoa behar da edo bizikleta behar da hori eramateko, eta horrek salbatu gintuen denbora luzean, izan ere tienda animal salbatu zen, eta 140 murriztu ziren gure salmentan. Eta berreskuratu ahal izan genuen gure jarduera etxeko zerbitzuak genuelako pentsua eramateko etxera erabiltzaileei. Mila esker. Eskerrik asko. Zeinek Gonzalo jauna. Barkatu, aio jauna. Gracias. Eskerrik asko. Bueno, la moción que debatimos Mozio hau eztabaidatzen ari gara, eta mozioak proposatzen du zerbitzu mistoa sortzea. Hala doako zaindegia sortuko da eta etxeko zerbitzua emango da. Zerbitzu hori finantzatuko da modu mistoan, hau da. Udala finantzatuko du, saltzaileek finantzatuko dute, eta erabiltzaileek ere bai, partzialki. Horretarako, proposamen partean eskatzen dute udal gobernuak aztertzeko bideragarritasuna eta eraginkortasuna. Hori batetik eta bestetik eskatzen dute analizia egiteko elkartekin batera, enpresa elkartekin, noski. Dakizuen bezala, Getxon tresna bat daukagu sektore enpresarialekin hitz egiteko, atzo aitortu zen oso erabilgarria dela tresna hori, oposizioko talde batek esan zuen oso erabilgarria dela, eta administrazio guztiek ez dute hori da enpresen kontsulta foroa. Hala, foroaren egitura eta osaera erabaki dituzte teknikariek sustapen ekonomikoko sailean, eta enpresa elkarteek eta banakako enpresek erabaki dute hori guztia, eta hausnarketa foroa da udalaren eta enpresen artean. Hala, udaltalde politiko guztiok parte hartzen dugu bertan. Beraz, badakigu bere antolakuntza laburbildu daitekeela honela, mahai batzuk sortzen dira, mahai desberdinak dira, antolatuta daude sektoreka, eta horietan, sektoretako ordezkariek aukera daukate proposamenak egiteko, ideiak proposatzeko, eta gero, lehenesten dira baterako mahai batean, sektore guztiak uztartzen dituen mahai batean. Gero, analisi teknikoa egiten da, eta talde politikoei aurkezten zaizkie proposamenak hori kontuan hartzeko eta udal politikan txertatzeko alaba dagokio. Azkenengo bilera irailaren 13an egin zen, okerez banago, eta hortik aurrera, elkartu dira mahai sektorialak eta proposamen berriak sortu dira eta lehentasun berriak zehaztu dira. Eta bai, proposamen hori egin da, azkenengo mahaia eta gero, azkenengo mahai politikoa eta gero sortu da proposamen bat, merkataritzarekin lotuta. Hala, bilketa eta banaketa puntuak irekitzeko proposatu da beste ordutegi batekin, hau da, saltokiak duten ordutegitik aragorrela, salmenta prozesu zentralizatua edukiko genuke, eta pilotaje bat egiteko eskatu ziguten. 8 proposamen egin ziren, sektorek lehen etxe dituzte, eta bai, lotuta egon daiteke proposamen hori EH Bilduk egindakoarekin, eta kanpo utzi eta etxeko banaketa zerbitzua ez delako proposatu foro horretan. Hala, proposamen hori lotuta dago beste 7ekin, eta analisi teknikoa egin da, eta oraindik ez dira
mahai politikoan egiaztatu, eta hori da foroaren egituraren parte, noski. Horregatik, esan bezala uste dugu badugula tresna eraginkorra, tresna hori oso baliagarria da, eta uste dugu gainera garrantzitsua dela bere funtzionamendua errespetatzea. Esan bezala, egiaztatu dute elkarteek, balioetsi dute, eta horregatik ez dugu ikusten beharrezkoa denik, edo operatiboa denik mozio batera eramatea horrelako proposamen bat. Izan ere, proposamenaren parte bat oso antzekoa da, nahiko antzekoa izan daiteke, sektoren proposamenei dagokienez, eta ziur laster aukera izango dugula haiekin eztabaidatzeko eta egiaztatzeko. Eta uste dugu ez dela egokia beste zerbait gehitzea baldin eta sektoreek ez badute eskatu formalki hori foroan. Hala, errespetatzearren egiten duten lana, ordezkariek lana egiten dute, maietara joaten dira, eta bere lanetatik kanpo etortzen dira, eta teknikariek lan egiten dute foro horretan, eta horregatik bide hori jarraitu beharko genuke, eta mahai politikoa deitu arte itxaron beharko genuke hori eztabaidatzeko. Hala, osoko bilkuran erabaki politikoa har dezakegu eta aurretiaz har dezakegu. Erabaki hori agian edukiak entzen diogulako beste foro horren lanari. Horregatik hain zuzen ere, aurka bozkatuko dugu momentu honetan. Mila esker. Eskerrik asko. Partido Elorza jauna. Eskerrik asko, alkate Anderea. Zalantzarik gabe, mozioa interesgarria da. Proposamen horiek egokiak dira, hala ere ezin dugu ahaztu Getxo enpresan badagoela proposamen bat etxe banatzeko, hala ere, oraindik ere ez daude saltoki asko atxikita. Nik uste dut gehiago sustatu beharko genukeela zerbitzu handitzeko eta gero eta saltoki gehiagok atxikitzeko edo atxikipena egiteko. Hala, horrela, gure saltokien saltzaile ekezkei erantzun beharko genieke. Logikoki, eta bestela ezin izan delako, sustapen ekonomikoaren lana da edo Getxo enpresaren lana da, horiek egin beharko lukete. Eskudurak direlako eta merkataritza informazio osoa dutelako. Gainera, mozioan ideia berriak ematen dira, adibidez, zaindegia aipatzen da eta guretzat oso interesgarria da, baina guk uste dugu mozioa ez dela modurik eraginkorrena ekimen horiek bultzatzeko. Berriro ere, uste dugu Getxo enpresak edo bestela sustapen ekonomikoko sailak diseinatu beharko lituzketela proiektu berriak tokiko merkataritza sustatzeko eta horretan denok gaude ados. Laburbilduz, mozioan aurkeztutako ekimenekin ados gauden arren, ez dugu uste mozioa behar denik. Hala, talde politiko guztiak gaude mahai horietan, sustapen ekonomikoko mahaietan gaude denok eta bertan ekarpenak egiteko aukera daukagu eta fiskaliza dezakegu bertan gobernu taldearen jarduera eremu horretan, noski. Aipatu izan da, argudioetan, banaketak egiten dituztela beste konpainia batzuek, interneten bidezko salmenta konpainiek, banaketak egiten dituzte eta arazo bat da. Nolabait agortzen ari dira tokiko merkataritza, baina planteatu beharko genuke beste zerbait kasu horretan. Zer gertatzen da hurbil bizi ez garenokin? Batzuk erosketak egin behar ditugu eta ezin badugu gure hiri autobusa erabili, ezin badugu autoa erabili eta parkatzeko lekurik ez badugu, azkenean behartuta gaude, pertsona asko behartuta gaude baldin eta hurbil bizi ez bagara internet erostera. Plataforma horiek erabili behar ditugu askotan eta gure merkatariei azolarik egiten ez diegu. Horregatik, beraz, oso garrantzitsua da erdiguneetatik kanpo bizi garen pertsonek aukerak izatea nahi dugun bezala hurbiltzeko erdigunetara. Aparkatzeko aukerak izan beharko genituzke eta ez dago ondo oztopo asko jartzea bertara hurbildu ezin izateko. Horregatik guztiagatik abstenitu egingo gara zuen mozioan. Mila esker. Bai, eskerrik asko. Lehenik eta behin, zein egunetan gaude ikusita jai zorointxoak opana nituzke. Gero, pasando ya la moción, moziora itzulita, aipatu da foroa, eta nik uste dut Gonzalo Gonda aipatu duela foroa. Egia da, eskaera batzuk daudela, azpisektore batzuek, elikaduraren azpisektoreak hain zuzen ere aipatu ditu zaindegiak, eta aztertzen ari da. Eta noski, eztabaidatzen jarraituko dugu foroan. Eta mozioan aipatzen dira zaindegiak, eta etxeseteko zerbitzuak, eta bestelako kontu batzuk aipatzen dira, zabalagoak direnak, aipatzen da adibidez aukera egon daitekeela etxera eramateko produktuak, eta bai, egia da guri ere etorri zaizkigula enpresa batzuk,
Eta enpresa horiek zerbitzu hori dute, bizikletas ematen dituzte produktuak, bizikleta elektrikoa erabiltzen dute, laneratzea dute, eta guk elkarteetara eta saltzaileetara bidaltzen ditugu, hau da, horietara igortzen ditugu eta foroak ditugu esarrita hori eztabaidatzeko eta horietara bidaltzen ditugu. Hala ere, gustatuko litzaidake gogoraraztea laster 2022an eta espero dut hilabete gutxitan aukera izatea lan egiteko sektore komertzialaren plan estrategikoan. Bertan, aztertu beharko lirateke horrelako proposamenak, oso konplexuak dira proposamen hauek. Aldaera asko dituzte, gauza asko aipatzen dira eta parte hartu beharra dago. Esan den bezala, ez dago sektorearen eskaera zehatzik, behintzat ez dago horrelako dimentsioa duen eskaerarik, gauza batzuk, ñabardura batzuk, zaindegi dagokienez, baina nik uste dut sektore komertzialeko profesionalek, teknikariek eta beste pertsona batzuek ezarri behar dituztenak hausnarketarako puntuak. Eta talde politikoek dakiten bezala modu parte hartzailean lan egingo dugu zentzu horretan. Merkataritza aztertuko dugu bere arazo guztiekin. Getxon arazoak daude eta bai, EH Bilduk deskribatu du nolako saltokiak ditugun hemen eta nolako saltokiak dauden inguruan. Eta oso desberdinak dira horiek guztiak eta ekintza desberdinak aipatu dira. Eta begibistakoa den bezala, lanean ari gara gobernu taldetik, saltokiekin ari gara lanean, arreta ematen diegu, etengabeko harremana daukagu haiekin, eta lehiakortasuna areagotzen ari gara, aholkularitza ematen diegu digitalizaziorako, erosketak egiteko, online saltzeko, eta bar. Horrez gain, gustatuko litzaidake gogoraraztea badaudela dinamizazio hildo batzuk, eta denok ezagutzen ditugu, 6 hildo daude eta horietatik 4 aipatu nahiko nituzke batean laguntzak ematen dira dinamizazio ekonomikorako jarduerak egiteko, saltzaileei zuzenduta daude neurri horiek eta proposamenak egin daitezke hildo horretatik. Eta hori egiten ari dira elkarte batzuetan, 3. hildoa lotuta dago laguntza batekin eta laguntza ematen da sustatzeko eta dinamizatzeko negoziazio hildo berriak edo produktu berriak eta merkaturatze hildo berritzaileak sustatu nahi dira hildo hori irekita dago eta esploratu genuen 2021an eta 2022an mantenduko dugu hildo hori apur bat irekitzeko forma berrietara, hau da badaude forma berriak merkataritza egiteko eta salmentak egiteko eta irekita gaude. Hala, 5. eta 6. lotuta daude indartzearekin elkarteak indartu nahi dituzte bildo horiek proiektu honetan. Elkartek pisu handia dutelako, paper funtseskoa dutelako elkarteek eta horrez gain, gustatuko litzaidake gogoraraztea lan egiten dugula salduen merkatuarekin, azokarekin, getxoko eskaintza ikusarazteko plataformarekin, pizgarriak daude, kontsumoa zuzentzeko getxo bono egin dugu, zenbait edizio egin ditugu, eta bai, merkataritza da hartzaile nagusia, eta gainera gustatuko litzaidake gogoraraztea getxoekin izen barruan lan egiten ari garela utzik dauden lokalen programarekin, hau da, mozioan aipatu dira utzik dauden lokalak, eta bai, asko dira, eta bertan, merkatariek parte hartzen dute, eta helburua da utzik dauden lokaletarako sarbidea erraztea ekintzaileei. Horretarako, laguntza batzuk emango dira, eta gustatuko litzaidake horrez guztiaz gain, aipatzea, eraldaketa digitala merkataritzarena, alegia hori aipatu izan da, aurreko batzordean eta aurrekoan, hau da, azaran eta benduan jorratu izan da gai hori, eta gai hori oso garrantzitsua da, laguntzak ematen dira eraldaketa digitala bultzatzeko eta diagnostikoa egiten da aurretiaz, eta nik uste dut diagnostikoak egiten ari garela dagoeneko, eta hori egiten ari gara ikusteko merkataritzak nola erantzuna aldizkien premia berriei. Horiek zuzenduta daude automatizatzearekin, salmenta eta erosketa prozesuekin. Egokitu nahi da batuz ticket bai sistema, ala komunikabide berriak ezarri nahi dira, presentzia digitala indartu nahi da, eta online salmenta indartu nahi da. Izan ere, hori tartean dago, eta merkataritzari hori eragiten dio. Gainera, gure merkataritza txikia da, gure saltokiak txikiak dira, enpresa txikiak dira, nagusiki eta autonomoak dira funtsean. Gainera, elikadura osasungarriko kanpaina bat eginda, eta hori zuzenduta dago tokiko saltzaileei, eta badago beste proiektu bat, aipatu izan duguna aurreko mozioan, eta hori zuzenduta dago merkataritzari, noski eta nola ez. Sektore komertzialaren plan estrategikoa aipatu behar da. Bertan, eztabaidatu behar ditugu merkataritzaren arazo nagusiak naiz eta beste proba batzuk egiten ditugun, proba akatsa, bai, egin dezakegu hori, baina beste sektore batzuetan digitalizazioa aztertu behar dugu eta udala lan egiten ari da horrelako proiektuetan. Eta horren bestez, esan bezala eta azaldutakoagatik, ez dugu mozioaren alde bozkatuko, mi esker. Eskerrik asko.
Primero vamos a agradecer las palabras de... Lehenik eta behin, eskerrik asko Elkarrekin Podemosi, baita Alderdi Popularrari ere. Con el representante del Partido Socialista... Alderdi Sozialistaren ordezkariaren kasuan, ez daukate zer esan handirik eta EAJaren ordezkariari zer esan. Jarduera memoriaren izenburuak errepasatzen hasten bada norbera, zaitasunik gabe, azkenean horrek erakusten duena da, ez duela zer esan handirik kontuaren inguruan. Ulertzen dut hori da dagoena. Alderdi Popularrari bai esan nahi diot hau ez dela emozio kontua. Hau da nola egin behar dugun erreparatzea. Izan ere batzordetan eztabaidatzeko punturen bat ez dakit izan dugun noizbait. Y le preguntaría eta galdetuko nioke en algunos de los foros de empresa de los que ha participado parte hartu duen enpresa foroetako batean hortik zerbait atera duen, zerbait ateratza lortu duen. Horretaz hitz egin nahi dut gu enpresa foroarekin nahi zuzen ere oso eszeptikoak izan ginen. Ohituta gaudelako parapeto gisa erabiltzera gobernu taldearen partetik. Esaten digute respetatu behar dela enpresa foroa eta prozedura hori bai. Ondo, foro horretan ez dago inongo prozedura hori politikoek proposamenak egiteko, eta enpresa foroan dagoen horrek jakin barko luke. Hala ere, enpresa foroa respetatzeko eskatzen digun horrek esan beharko liguke baita ere, atzo 2022ko onetsi zen aurrekontua enpresa forotik ateratako jarduetetarako 50.000 eurokoa dela, eta guretzat hori ez da errespetua. Se nos habla de muchas cosas. Hauza asko esan dizkigute. Alderdi jeltzaleko ordezkariak ere esan digu badago erazteko 30.000 edo 50.000 euro gaitik. Ez da nahikoa. Ez da nahikoa eta gauza bera geratu da eraldaketa digitalarekin modu berean saldu digute kontua. Baina xehetasunak aztertu. Bestalde gomendagarria litzateke, baina hau guretzat ere, seguruenik. Zerbait eztabaidatzera goazenean irakurri egin behar da. Izan ere, hemen Alderdi Sozialistak esan digu, ez dakizer proposatzen dugula. Ez, gure proposamena zera da. Guk ideia bat dugun bakotzean, hausnarketaren bat botatzen dugu. Behar bada puntu horietako bakar batek ere ez du balioko, baina proposatzen duguna da gobernu taldeak azterlan bat hastea. Eta ikusiko dugu zerbitzu hori nola ateratzen den. Gure ideiekin edo merkatariekin. Horixe da gure proposamena. Zerbitzu bat hastea. Izan ere mozio justifikazioa bai, baina erabaki proposamenak ere badituzte. Eta gu proposatzen duguna da azterlanarekin hastea ikusteko zerbitzua bideragarria den ala ez. Ikusiko dugun bideragarria ala ez, baina egin dezagun gutxienez azterlana. Eta askotan esan dugun kontu bada fororako eszeptikoak izan arren bilera guztietara goazelako eta borondaterik onenarekin parte hartzen dugulako, ondo ulertzen dugula merkatariak etorkizunan pentsatzen egotea. Baina politikarien lana da etorkizun hurbilean zein urrunean pentsatzea. Eta hori ez dugu lortuko foro baten atzean geratuta 50.000 euroko zuzkidurarekin. Bozioari ezezko bota emango bazaio da, gero egingo bada, ondo iruditzen zaigu kontua zerbait egitea delako. Baina diru laguntzekin, 30.000 edo 50.000 euroko diru laguntzekin kontu digitaletarako edo lonjetarako ez da ezer lortuko. Administrazioak, eta hau behin eta berri esan dugu, administrazioak aktiboa izan behar du. Dena ez da diru laguntzak ematea. Eta zuek aukeratutako bidea hori da. Dena diru laguntzen bitartez. Eta ez da horrela izan behar. Eskerrik asko. Uribe Espriella Andrea. Va a ser muy breve porque estoy absolutamente de acuerdo. Azkar, guztiz ados nagoelako EH Bilduko lagunak esandakoarekin. Egia da, orain berriro ikusi dugula, ekonomi sustapeneko zinegotziak neurrien inguruan egindako zerrenda hori, eta maigainean daukagun zerrenda ez da txarto edo ez dago, ondogo kontua ez da hori, gure ustez neurriak gutxiegikoak dira arazo honetarako.
Ez gabiltza eskatzen ez egiteko, baizik eta gehiago egiteko, handinaiagoak izateko, berritzaileagoak izateko. Gure partetik bai ikusi dugu enpresa foroa erabilgarria dena, potentziala duena, eta interesgarri iruditzen zaigu kontu guztiak hemen lantzea. Baina uste dugu proposamenak foro horretan dauden pertsonengandik zein beste batzuengandik etortzea, alderdi politikoengandik, herritarrengandik, elkartengandik. Arrazoiren bat dela bide ez dira parte hartzen ari. Ekonomi sustapenetik esan digute baita banaketa kooperatibak edo enpresak, aipatu direnak bezalakoak, harremanetan jarri direla udalarekin. Bale, hori jala dela badakigu, neurriren bat ezartzen ez gaitu eramango behar bada, baina bai esan aldiogu enpresa forori begira jende hau guri deitzen ari da, beraz zergatik ezin gara autoantolatu, alderdi popularra komentatu du Getxo enpresak baduela honen antzeko zerbitzu bat. Oso ondo dago zerbitzu hori izatea, baina Algortako denda, Romo bizirik eta horrelakoetan ere hortxe daukagu adibide, azkenik. Bilduko zinegotziak esandako azken hitzak gogora ekarriz, espero dezagun honek mahai gainean ideiaren bat iztea ekonomi sustapenerako. Eta gero ez esan arren gutxienez, ea enpresa foro barruan hauselantzen hasten garen nolabait eta azkenean autokontsignen sistema honen alde egiten dugun onuragarria litzatekelako tokiko merkataritzarentzat. Eskerrik asko. Ez. Alderdi popularrak ez, hitza. Ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Mozioaren aldeko bozkak. EH Bildu eta Elkarrekin Podemosekoak ditugu. Kontra. PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea eta abstentzioak Partido Popularra. Eta honekin 200. puntura pasatuko ginateke, Elkarrekin Podemos udaltaldeak aurkeztutako mozioa COVID pasaportea eskuratu eta horren erabilera ezartzea. Bueno, procedo a la lectura de la moción. Mozioa irakurriko dut. Eusko Jaurlaritzak ezarri du abenduaren 15etik aurrera derrigorrezkoa izango dela COVID pasaportea aurkeztea Euskadi osoko ostalaritza lokaletara, ospitaletara, zein nagusien egoitzetara, kiroldegietara eta kulturikuskizunetara sartzeko. Horren beste sarbidea kontrolatzeko eta osasun baimena eskatzeko neurriak hartu beharko dira espazio guzti horietan, eta kasu batzuetan zaila da neurri horiek hartzea. Horrez gain, are zailagoa da eten digitala jasaten duten pertsonentzat. Izan ere, urasarean deskargatzeko baliabiderik edo gaitasunik ez dutenez, izenpe zerbitzu bulegoetara soilo joan daitezke, Bilbon, aldez aurreko hitzorduarekin. Bizkaiko ostalaritza elkarteek adierazi dute zailtasun handiak dituztela COVID pasaportearen erabilera ostalaritza sektore osoan ezartzeko, eta neurri horrek ostalariak eta bezeroak aurrez aurre jarriko ote dituen eta ondorioz berriz ere kalte ekonomiko eragingo ote dien beldur dira. Hori dela eta Eusko Jaurlaritzari eta gainerako erakundei eskatzen diete sektorea kontuan izan dezaten haiei zuzenean eragiten dieten neurriak eta horiek ezartzeko modua jorratzeko unean. Izpide dugun neurriak ez du berari egokitzeko aukera handirik eman eta kontuan hartuta Eusko Jaurlaritzak momentu zuko egin diola sarbidea kontrolatu behar dituzten pertsona lan arrasteko APP bat eskaintzari, udal honek neurriak har ditzake bai ostalaritza bai eten digitala dela eta osasun baimena eskuratzeko arazoa dituztena laguntzeko. Horrela, dekretua betetzeko erraztuko lieke eta ez lukete babesgabeziari sentituko erakunde publikoen aldetik COVID-19 gaitzaren bilakaerari aurre egiteko inolako laguntzarik edo babesik jasoz izanatik. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamen hau egiten diogu Getxoko udalbatzari bat. Getxoko udalbatzak gobernu taldeari eskatzen dio enpresen kontsulta foroa deitzeko. Ostalaritza COVID pasaportearen gaineko kontrola egiteko har ditzake neurriak ebaluatze aldera eta kontrol horrek bere negozioi eragiten dizkien ondorioi aurre egin diezaien. 2. Getxoko udalbatzak gobernu taldeari eskatzen dio behin-behineko laguntza zerbitzu esartzeko herritarren karretarako bulegoetan edo kazetagunetan herritarrei COVID pasaportea formatu digitalean zein inprimatutako formatuan eskuratzen laguntzeko. Eta hala, eten digitalak naiz izapide horren zentralizazioak eragindako zailtasunak arintzeko. Bueno, procedo a la explicación. Orain azaldu egingo dut. Lehenik eta behin, esan behar dut, mozio hau prestatu genuenean, oraindik ez genekiela osasun zentroetan jaitzia ahalko zela pasaportea. Bere garaian izenpe zen bide bakarra. Bestalde, esan beharra dut, mozio honen ariraztugula pasaporte COVID-aren aldeko edo kontrako eztabaida sortu nahi. Hemen norbera bere iritzia izan dezake, neurri honen inguruan, baina hemen eztabaidatu nahi duguna da, guztioi eskatzen digutela COVID pasaportea toki batzuetara sartzeko,
eta zerbitzu batzuetara sarbide izateko, eta lokal batzuentzat arazo bat gehiago da. Ez gehiago lankarga delako, baizik eta kasu batzuetan ez dutelako langilerik horretaz arduratzeko. Eta egia da egoera asko alda daitekeela, orain pandemiaren indizea desberdina direlako, baina gaueko tabernetan eta horrelakoetan, taberna normal batera, barra batera joan zaitezke eta pasaporte COVID-a eskatzen digute eta listo, baina gaueko lokaletan atean begiratzen dizute, Romon adibidez taberna txiki batzuk dira eta pertsona bat gehiago jarri beharko dute atean paseko bidea ikusteko eta gero barruan daukaten zerbitzaria mantentzeko. Ostalaritzarentzako litzateke arazo hori, beste leku batzuetan errazagoa delako, museoetan, zinemetan, harreran bertan kontrola daitekelako. Baina, eta kontutan hartu ez garela neurri zatzik eskatzen ari, hau enpresa foroan hitz egin dezakegu. Baina ikusi behar dugu sektoreari, ostalaritza sektoreari nola eragiten dion neurri honek eta zer egin dezakegun. Bestalde arrakala digitalaren arazoa daukagu. Ahazten zaigula dirudi, baina hainbat eta hainbat pertsona daude, batez ere nagusia direnak, eta ez dakitena mugikorrera nola jaisten den. Horretarako osasun zentroetan hasi dira jada eskaintzen, baina behar bada beste udalerri batzuen adibidea jarraitu dezakegu Portugalete, Barakaldo eta Santurtzi, izan ere derrigorrezko bihurtu eta handik eta gutxira gizartetxeetan, kazetagunetan, adinekoen zentroetan eta herritarri arreta emateko bulegoetan zerbitzu ematen hasi dira, jendeari pasaporteak inprimatzen. Mozioan ez diogu besterik, ez da pasaporte COVID-aren aldekoa edo kontrakoa, obligazioa da, ostalarientzat eta guztientzat, eta listo. Ez dauka besterik. Eskerrik asko. Cayo jauna. Sí, muchas gracias. Bai, eskerrik asko. Bueno, una de las medidas sobrevenidas que se aplica en Euskadi en relación Euskadin, con la rápida expansión del pandemiaren zabalpen handia eta omikron zabalpen handiaren ondorio izan da, mugatzea ostalaritzara, ospitaletara eta kulturzentroetarako sarbidea, pasaporte COVID-a ez duten pertsonei. Pasaporte hau Euskadin eta beste autonomia erkidego batzuetan eskatzen da. Esan bezala, neurri hau autonomia erkidegoan bertan ezarri da, eta badakigu lan gehiago dela ostalaritzarentzako. Azken finean, elkartegintzari esker, Bizkaiko ostalaritza elkarteari esker, ostalaritza gehienak zorroztasunez betetzen ari da eskakizun hau. Pandemiari aurre egiteko. Que nos implica como sociedad en conjunto. Y decía que la medida viene dada desde la comunidad autónoma. Neurri ez dut autonomia erkidegoti datorrela. En relación con la referencia que se hace en la moción a la brecha digital. Mozioan arrakala digitalaren inguruan esaten denaren arira. Azken datuen arabera, COVID pasaportea jaisteko, pasaden ostiraleko data dira bai, 2 milioi pertsonak jaitsi dute pasaportea. Hau da, Euskadiko biztanleriaren 80% baino gehiago. Eta bakunatuta dauden pertsona guztiak. Gaurko egunez zifra handiagoa izango da ziurrenik. Hala ere badakigu, datuen arabera ez direla pertsona asko, baina bai egongo direla batzu, arrakala digitala kaltetuta, eta ezin dutenak dokumentu hau jaitsi. Batez ere ezin dutelako baku sistemara sarbiderik. Horri aurre egiteko, Eusko Jaurlaritzak bertak jada izapide hori egiten jarraitzen du kazetagunetan, Karolinak ere esan du gainera, orain gutxitik, osasun zentroetan ere lor daitekela ziurtagiri hau. Beraz, gaurko egunez behintzat, ez du ikusten beharrezkoa denik udalerri mailan proposamen hau gauzatzea, Elkarrekin Podemosek proposatutako neurri hau. Alde batetik esan bezala, eskumena ez delako udalarena baizik eta autonomia erkidegoarena, eta bestetik autonomia erkidegoa bera baliabideak jada eskaini dituelako pasaporte COVID-a jaisteko, baita arrakala digitalaren biktima diren pertsonentzat ere. Esan bezala gaur egungo datu publikoek diote pertsona horiek ez direla asko, eta horregatik kontrako bozka emango dugu. Eskerrik asko, EH Bildutik, ez, Partido Popularra, Andrade jauna. Sí, nosotros vamos a apoyar la propuesta. Nos parece
muy correctas las dos ideas que se traen, ¿no? Bai, oso zuzenak iruditzen zaizkigu bi ideiak eta oso azkar ekarri dira, oso ondo iruditu zaigu Elkarrekin Podemos azkar ibili da. Behar bada ez gaude ados guztiarekin izan ere, aholku foroa deitzeko eskatzen du, eta azkartasuna galduko genuke, nik etzo ekinez konbokatuko nuke lantalde horrek ondo funtzionatu duelako, da ikusiko nukea hortik ostalaritza lagundu dezakegun. Guztiok ezagutzen dugu zein arazo dago ostalaritzan, haiekin egon behar gara, foro batean bildu gabe, esango digutelako jada badakiguna. Getxokinenen bitartez behar bada laguntzaren bat eman alko bagenu, baina udaletik ere emango balitz. Egia da sistemaren bat behar dutela, elektronikoa edo presentziala, establezimendu motaren arabera, eta nik uste udaletik eman behar direla erantzunak. Bigarren proposamenaren kasuan, arrakala digitala errealitatea da, bai. Jende gitxi dago, bai, baina oraindik jendea dago eta horiek ez dute inongo aukerarik sistemak erabiltzeko. Nagusien etxeak momentu honetan, ari dira udalerri gehienetan arazo hori konpontzen saiatzen, inprimitzen, plastifikatzen, eta nik uste dut berez erantzun hori udalak eman beharko lukala, udalak hurbilenekoa, eta bai, babestuko dugu proposamena. Eskerrik asko. Rita Anderea. Egunon, alkate Andrea, egunon guztioi. Azteko aipatu nahi dugu, Bizkaiko ostalaritza eta Getxoko ostalaritza egiten ari den lana, izugarrizkoa eta goraipinatzekoa dela. Ostalaritza, badaki, egungo krisi egoeran, jarrera eta lan horri eustera behartuta daudela. Y sabe también la hostelería de Getxo y de Bizkaia. Eta badakite baita ere hau posible izango dela bezeroen konplizitatearekin. Horretara behartuta gaude Getxoko bizilagun gisa eta bizkaitar gisa. Zalantzarik gabe, hemen gaudenok eta getxostar gehienok jarrera bera dutela, jarrera positiboa, ostalaritzari lana errazteko. Hau esan da ba, COVID pasaportea berez tramite dezentralizatua da. Eusko Jaurlaritzatik izenpe eta osasun zentroak eskaini dira bai, bertan jaisteko pasaportea, baina era berean hemen gaudenok, baita publikoan gaudenok ere, mugikorretik bertatik edo APP bat erabili ezin duen pertsona baten gailutik ere, egin dezake kudeaketa lanbera edozein tokitan eta edozein momentutan. Hau oso positiboa da eta esan beharra dago. Momentu honetan, dekretu hau indarrean sartu denetik, izenpe eta osasun zentroak pertsonei laguntzen ari dira, tramite hau egiten bai, baina horrez gain nagusien etxeak ere laguntzen ari dira, nagusien beste erakunde batzuk, elkarte batzuk, ez dakit kasuren batean Alderdi Popularraren bozeramaile izan ez faltsifikatzen ari dela, baina edozein kasutan ere esango nizuke pareció entenderlo, ¿eh? Pues lo retiro, me ha parecido falsificando, perdón, retiro, no he dicho nada, ¿eh? Bueno, ez dut ezer esan, gaizki ulertu dut. Facilitando, perdón. Facilitando esan duzu gaztelaniaz, ez falsificando. Benetan fuerte iruditu zait, baina horrelakoetara ohituta egoten naizenez, txartu ulertu dut, falsificando ulertu dut. Facilitando esan ordez. Lo cual agradezco, pero es que también es verdad que estamos acostumbrados Tira, egia da, ohituta gaudela horrelakoetara. En cualquiera de los casos, y en este caso edozein kasutan ere, parkatu, Andrade jauna. Reconduzco entonces mi intervención. Bueno, jarraituko du. En los centros, en los nagusien etxea. Nagusien etxean laguntza ematen da, nagusien elkartetan ere bai, ni dakidana gure udalerriko elkarteetan
ez dute ezeskoa eman kudeaketa hau egiteari, ez dut uste ez da ere ostalaritzaren baitan bezero batek laguntza eskatu duenean horrelako izapide bat egiteko gero ezetz esan zaionik, ez dut uste seme alaba bakar batek ere gurasoei pasaporta izapidetuko ez dienik esango dienik, haiek ez dakitelako egiten, benetan ez dut uste hola denik, nik ez dut uste getxon borondaterik ez dagoenik, pertsonei laguntzeko. Momenturen batean izapide hau egiteko gaitasunik ez dutenean guztiz kontrakoa nik uste dut, getxo eta beste udalerri batzuk nola ez, egoera hau zein den kontutan hartuta, laguntzen ari garela, eta horregatik gailendu gara. Laguntzea eta laguntza eskatzeak ez du esan nahi inkompetentea garenik, edo balorazio gutxi daukagunik. Esan nahi duena da, batez ere, ez gaudela bakarrik. Eta uste dut hori oso garrantzitsua dela eta esan behar dela. Arrakala digitalari dagokionez, hori ere aipatu dute Elkarrekin Podemosetik, eta nik analfabetismoaren inguruan zerbait irakurri nuen azkenengo biderrean 2019ko abuztuan izan zen. Hedabide batean argitaratu zen Euskadin dagoela pertsona analfabetoen ehunekorik bajuena. Euskadin, 20 urte baino gehiago daramatzagu, kazetagunen bitartez lan egiten, arrakala digitalari aurre egiteko. Argi dago, gaurko egunez, oraindik lana dagoela egiteko, baina zalantzarik gabe administraziotik, oro har Eusko Jaurlaritzatik, zein gainerako administrazio eskudunetatik, laizter, arrakata digitala are gehiago murrizta lortuko dugula. Eta zalantzarik gabe hemen gauden guztiok badaukagu prestakuntza nahikoa, etorkizun laburran guk ere arrakala digital hori espairatzeko neurri digital berrien aurrean. Eskerrik asko. Sería 2 segundos. Bueno, voy a ser muy breve porque creo que ya estamos con ánimo de fiestas y de felicidades. Bueno, nik uste dut jada, jai giroan gaudela, eta beraz, azkar guztioi gabon zoriontsuak opa dizkizuet, ziurgabetasuna nagusi den arren, eta azken orduan aldatu behar izan ditugun arren gure planak. Bueno, erantzungo dut, harin, lehenik eta behin, EAJ-ko kideari. Hombre, guztiok elkarri laguntzen ez badiagun non egongo ginateke. Elkarteak eta pertsonak momentu honetan elkar babesten egongo ez balirateke non egongo ginateke. Hemen ez da hori esaten. Badakigu gizarte zibila beti aurretik joan dela, herritarrak beti instituzioen aurretik joan dela zentzu horretan. Beraz, mozio hau ez dugu aurkeztu jendea elkarri laguntzen ez diola ustez duelako, edo semalabe gurasoik COVID pasaporte ateratzen ez dietela uste dugulako. Kontua da ikusi dugula beste udal batzuetan laguntza gehigarria eman dela, eta beraz pentsatu dugu ideia ona litzateke, udal honek esatea tira, izenpen edo osasun zentroetan bakarrik ematen direnez pasaporteak, etorri herritarrei arreta emateko bulegora edo beste leku batera. Mozioa Portugaleteko lagunekin ere landu genuen eta horrengo gunean argitaratu zen, gizarte etxeetan esate baterako Portugaleten halko zela izapidetu. Kontua da, eta nik uste du garrantzitsua dela, arrakala digitala ez dagoenik ezin dugula esan, hau ez doa analfabetismoaz, analogikoa diren pertsonez. Analogikoa dire batzuk, beste batzuk digitalak. Nik neuk nire adineko lagun batzu ditut analogikoa direnak. Eta esate baterako mozio honetan ez dira adineko pertsonak bakarrik. Aipatzen, asko hausnartu dut esate baterako getxoko taxisten inguruan. Esate baterako, pertsonekin hitz egiten jarri, da esaten zitzaizkien esanez ezin dutela pasaporta jaitsi. Ostalaritzara bueltatuz, nola ez, ostalaritzak ahal izan duen guztia egin du. Bai, egin du. Eta gainera, lehenengo lerroan egon dira COVID-ari aurre egiteko, eta ez dute aitormeni jaso. Hemen eskatzen duguna da, haiek esatzera etorri baino lehenago, enpresen forora, guk geu galdetzea haiei, nola dauden, zer behar duten, hori baino ez. Eskerrik asko.
Bai, Errika Andrea. Yo subrayar solo, igual que es que Gauza bakarra no me he expresado bien o no se me ha entendido bien. Cuando me refiero azpimarratu nahi dut, barbada ez naute ondo ulertu nagusien etxeari buruz hitz egin dudanean, RKeko hirugarren solairuari egin nahi nion referentzia, bertan dago nagusien etxea. Eta bere garaian aitzindariak izan ginen, bakunaziorako hitzordua ematen hasi ginelako bertan, hasieratik izapide digital hauek egiten jarraitzen dugu, egin ezin duten pertsonentzat, eta ez bakarrik 60 urtetik gorako pertsonentzat. Gauza da, RKen bertan, informazio eremuan sartu bezain pronto, adina gora bera, bertan dauden langile zein kontzerjek tramite hau egiten dutela. Gainera, ni badakit, dekretua onetsi zenetik, kirol zein kulturekintzak egin direnean, ekintza hauek ondo ateratzeko jarritako langileak ere laguntzen ari direla. Beraz, norbera jakin beharko du bizien udalerrian zer egiten ari den. Eta norbait datorrenean beharri izan baten berri ematen bat txekiatu beharko da. Izan ere udalerri hau oso handia da, zerbitzu asko ditu, gainera lan egiten dugu zerbitzu horiek eta horizontalenak izateko, jerarkikoak ez izateko, eta horretan ari gara. Beraz, gaurko egunez, ez da udalaren eskumena, baina getxostar batek adina gora bera, hainbat eta hainbat aukera ditu tramitazio hau egiteko, eta gainera, etorkizunean ere laguntza ematen zaio. Eta gogorarazten zaio, etorkizunean ere laguntza ematen egongo garela, bizi dugun egoera bere horretan jarraitzen badu. Kudeaketa azkartuz jarraitu behar badugu. Zorionez, dezentralizatutako izapidetzen lana dira. Eskerrik asko. Beraz, mozioaren bozketara pasatuko gara. Mozioaren aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos kontra, PSE Euskadiko Ezkerra eta Eusko Alderdi Jeltzalea abstentzioa, EH Bildu. Eta Bai, barkatu, bozkaren azalpena emateko. Bildozola jauna. Bueno, gure alderditik uste dugu arreta handiegia jartzen zaiola COVID pasaportaren gaiari eta argi dago pasaporta edukitzak ez duela bermatzen transmisio etetea. EH Bilduk neurriak osatzaren aldeko apustua egiten dugu, baina ez gauda doz murrizketekin lotura daukaten neurriekin. Hau da, bat gatoz prebentzioan oinarrituta dauden neurriekin. Gainera eta gaineratu behar da, deno dakigu gaur egun daukagun egoera eta pasaportaren debatea sortzeak Osakidetza bizi duen egoeraren azterketa egite horretatik urruntzen gaitu. Eta arreta jarri behar zaiola, uste dugu, eta denok gauz gaude horrekin. Osakidetza gainezka dago, eta ez da ematen ari, espero dugun osasun publiko batek eman beharko lukeen zerbitzua. Baina larriagoa dena da, ez dugula ikusten gobernua hori konpontzeko ahaleginak egiten, besterik gabe. Eskerrik asko. Beno, eta galde eskaerara, ez dakit galde eskaerarik, bai? Hori dela Espreia Andrea eta Andrea jauna. Bueno, voy a ser muy breve. Bai, askar. No me quiero ir con esto antes de fin de año. Urta bukatu aurretik ez dudalako hau esan gabe joan nahi. Osoko bilkura honetan izan alba da, edo ostean, gustatuko litzaidake hitz egitea edo argitzea osoko bilkura honen hasieran gertatu den zerbait. Elkarrekin getxori zera esan digute. Dokumentazio pribatua filtratu dugula. Udal honen dokumentazio pribatu garrantzitsua. Berriro diot. Zerbait argitu nahi dugu, osoko bilkuraren hasieran oso egoera inkomodo bat bizi izan dugu. Salatu gaituzte dokumentazio pribatua filtratzeagatik, alderdi politikoen dokumentazioa, datorren urtera begira garrantzitsua den aurrekontuaren inguruan, eta hemendik ez du titularrik ateratzea nahi, ez du datu gehiago emango, beraz horregatik hirigintza
hirigintza zinegotziarekin eta alkatearekin edo alkatetzako ordezkariarekin bildu nahi dut, edo, bozeramaile guztiekin nahi duenarekin. EH Bildu jada badaki, orain komentatu diet, Alderdi Popularrekoari ez, omen neseri naizenean enteratu naizelako, baina esan dezakegu ez dugula ardura horrekin kargatuko guk, ez ditugu dokumentuak filtratzen. Etorkizuneko negoziazio politikoetarako ezinbesteko diren dokumentuak. Eta eske 3 minutu baino ez nituzke beharko hori faltsua dela erakusteko. Beraz, hori tratatzea nahi dut, ez dudalako hemendik joan nahi, hori nire barruan hartuta. Y he sido lo más prudente que he podido al hablar de esto ahora. En cuanto acabemos en pleno... Osoko bilkura bukatzen dugunean egoera hori argituko dugu, bale? Andrade jauna. Sí, gracias, alcaldesa. Yo, siendo el último Eskerrik asko, alkate Andrea. Azkenengo osoko bilkura dugu, urteko azkenengoa, legegintzaldikoa ez. Gabon zoriontsuak pasa guztiok, funtzionari guztiei, langile guztiei, zinegotzi guztiei, ondo bukatu urtea eta hobeto hasi hurrengoa. Bueno, eta orain egingo ditugu 10 minutuko atsedenalditxo bat, badauzkagu auzokideak, herritarrak parte hartu nahi dutenak. Zenbat pertsonak hartuko duzute parte? ¿Cuántas personas vais a participar? Una persona, y ya está. Pues hacemos 10 minutitos. Bakarra, orduen 10 minutuko atsedenaldia egingo dugu.
Pues hasiko gara, 10 minutu pasatu dira, así que hasiko gara, cuando quiera. Aurrera. Así. En primer lugar, lo que quiero decir es... Lehenik eta behin, zer esan nahi dut? El nombre... Sí, se mueve. Bai, ahaztu zait, barkatu. Jesus Urrutia naiz, eta Andramari Gulerurra elkartearen izenean nator. Lehenik eta behin, esan nahi nuen. A nosotros se nos ha aportado, estamos en posesión de la información del borrador. Guk zirriborroaren gaineko informazioa dugula. Hori esan nahi dut lehenik eta behin. Talde politikoek ez digute eman informazio horietan nolabait, urte asko daramatzagu eta zuhurtzia izan da eta diskrezioa izan dira gure jarduteko arauak. Hala? 3 pertsonok ezagutzen dugu dokumentua eta diskrezio osoarekin jarraitzen dugu. Gustatuko litzaidake labur zerbait aipatzea. Aztertu dugu dokumentazioa, aztertu dugu jasotako dokumentua, hain zuzen ere, eta agian ez dago ondo ordenatuta, baina nik ikusi dudana izan da. Hala, 108 errepideari dagokionez, esan beharra dago, ez dagoela inolako zalantzarik hori dela ardatza. Hori dela Andramari auzoaren ardatza. Zirriborroak aurrera jarraitzen badu, 108 errepidea izango da ardatz nagusia, ez dakit zerena. Hala, bizkarrezurra izango da, eta edapen urbanistikoa bertatik abiatuko da, Ibarbengoatik Dilizeraino, eta 108ko errepidea amaieraraino doa, eta ez dugu esango hiltzen dela, jendea hondartzaraino doalako. Barkatu, Jesus. Gauza zehatzak aipatuko dituzu dokumentuaren gainean. Dokumentu politiko teknikoa da momentu honetan, alderdi politikoek dute dokumentu hori, eta badago alderdi tekniko bat, hau da, teknikariek eskura dute aztertzen ari da. Prozesu hori abian da momentu honetan. Niri ez litzaidake gustatuko zehatasunetan sartzea. Zuk ez zenukelako eduki behar dokumentu hori, hau da, ez da egokia zuk dokumentu hori edukitzea. Beraz, ni ezin naiz erantzule izan. Zuk hori duzu, baina ez dakit zer daukasun. Nik ez dakit zehazki zer duzun, zuk. Beraz, gustatuko litzaidake zehetasunetan ez sartzea. Hori eskatu nahiko nizuke. Ez sartu mesedez edukiaren zehetasunetan. Egia esan, ez naiz sartuko zehetasunetan. Hala eta guztiz ere, Getxoko eta Andramariko herritar gisa uste dut... afiliado, supongo, porque se suelen filtrar muchos documentos. Ziurazki afiliatuek badute dokumentua eta izango dituzte militanteek eta afiliatuek dokumentazio desberdinak, ezta? Nolabait adierazi nahi dugu zer pentsatzen dugun, egia esan? Kezkatuta gaude gai honekin. Ez dut uste zehetasuna denik esatea adibidez, 108ko errepidea kale bat dela, ez da errepide txat hartzen, ez da estrata txat ere, eta estrata esaten dut, nonbait horrela agertzen delako, estrata bezala. Oinezkoentzako sareari erreparatuz, ez da aipatzen, baina beno. Beraz, gero hori askotan aipatu dugu, badago zerbait garrantzitsua dena. Andramarin, badaude gune batzuk, Santa Maria Urbano, eta 2001ko apoan horrela hartu ziren, horrela jo ziren, betekizun urbanistikoak betetzen zirelako momentu hartan urbanotzat edo hiri eremutzat zailkatzeko, eta ez dute soilik betetzen 2001koa. Hobetu delako bere goera zentzu horretan. Nik uste dut ez dagoela arrazoi nahikorik edo arrazoi justifikaturik nukle
nukleo horiek bihurtzeko eta eraldatzeko irigarritzat edo urbanizagarritzat. Hala bada, ez dakit zergatik gainerakoa, hau da, lursail urbanizagarriak zergatik eraldatuko diren ez urbanizagarri. Izan ere, nik uste dut efektu berberak izan ditzakeela herritarrei dagokienez. Izan ere, gero horren inguruan hitz egin dezakegu eta horretarako ez dut dokumenturik behar askotan izan dugulako hau izpide. Gero badago akats bat dago. Eta nik uste dut eta esango dut ez dudala akats hori egotea nahi. Izan ere, legearen aurkako akatsa da hori landagune sarik gara eta lurzoruaren legeak aipatzen du 32. artikuluan 6 eta 26 baserriatekoak direla. Hau da, multzo batean daude baserri horiek eta horiek dira landaguneak. Izan ere, hori azpimarratu nahi dut eta lantaldean arkitekto bat zegoen. Eta nik eztabaida bat izan nuen berarekin. Berak aipatzen zituen landaguneak eta bertan ez dago landagunerik. Ez, Santa Maria Urbanoko nukleoak dira, ez landaguneak. Beraz, nukleo horiek sailkatuta daude hiri eremutzat eta ez urbanizagarri sailkatu nahi dira eta nik uste dut hori ez dela legezkoa. Zalantza asko ditut horren inguruan, edo nola ere, herritar asko etorri dira kezaka eta esan digute. Kobratzen ari dira OHZ eta hiri eremu gisa. Aizue, askotan hiri gisa ordaindu dugu, hiri eremu gisa ordaindu dugu eta orain sailkatzen baduzue ez urbanizagarri gisa, benetan nahiko molestoa izango litzateke, ezta? Nahiko desatsegina. La desclasificación, Desklasifikazioari erreparatuz lantaldean aipatu izan da eta beti izan dugu izpide gai hau. Desklasifikatuko da gaur egun Andramari osoa, hau da, hori da helburua, babes bereziko eremuak izan ezik, horiek urbanizagarri gisa daude sailkatuta, horiek guztiak bestea izan ezik. Edapen urbanistikoan egingo dena urbanoa edo urbanizagarria izan daiteke onartuta eta eraikitzeko, baina gainerakoari dagokionez ez dauka zentzurik urbanizagarritik ez urbanizagarri bihurtzeko. Izan ere, lotura bakarra egon liteke edo arrazoi bakarra egon liteke horretarako eta hauxe da. Indartzea lehen sektorea? Nik ez dakit nor postu nahi den. Esateko indartu behar dela lehen sektorea. Vamos a ver. Los efectos que puede producir un auténtico pulmón verde. Biriki berdea izan daiteke. Eta lehen sektoreak ez dauka inolako etorkizunik Andramarin, ez dauka etorkizunik. Hala zen ona aplikatzen badugu, edo edonork zen ona aplikatzen badu, hori horrela dela ikus dezakegu bai. Instala daitezke enpresa garbiak, baina lehen sektorea ez. Eta gainera egia da, paseatzean ikus daiteke. Hala, oso polita izan liteke izkorri, pasearekoak oso politak izan litezke, eta pinudiak eta sastrakez beteta daude gune horiek guztiak. Eta bertan nolabait parkeak egin litezke edapen urbanistiko horretan, eta parte har lezakete horiek. Eta parkeek erabilgarritasuna izango lukete, eta gainera publikoak osatzeko izango lirateke espazio horiek. Eta hori ez da gaur egun gertatzen dena? Horrez gain, nolabait? Bueno, si la expansión urbanística si se clasifica como urbanizable, pues bien. Urbanizagarritzat sailkatzen bada, ba ondo, urbanon gauza bera gertatzen da. Aukera eman daiteke babestutako etxebizitzak egiteko urbanoan 140 gutxienez eta 175 urbanizagarrian. Nik uste dut maxima batera joango zaretela. Izan ere, idazketa taldeak maxima batzuk proposatu zituen, 5 zehazki, eta 3.300 etxebizitza proposatu zituen berak, eta gero, ez dut esango. Ez dut esango, xehetasunetan ez hartzeko eskatu didazurako. Besterik gabe, babesari erreparatuz, guk elkarte gisa 11 lamina entregatu genituen eta beste pleno batean esan nuen hori. Orain arte inork ez du ezer esan eta nik esango nioke pertsona horri edo talde horri eta akriturik gabe gaztelaniaz esaten den bezala, Inigo Urkitzari esango nioke alduenean mesedez itzultzeko horiek. Itzultzeko 11 lamina horiek, baldin eta interesatzen ez bazaizkio mesedez eskatuko genioke, horiek itzultzeko baldin eta ez badute zer egingo horren inguruan. Yo creo que está Nik uste dut apur bat erantzun dela zuk esandakoarekin. Ez dakit baimenik daukagun herritarrei informazioa pasatzeko, baina uste dut zuk esandakoarekin erantzun da dagoela.
argia izango naiz. Argi eta garbi hitz egingo dut. Plan General de Ordenación Urbana... Hiri antolamendurako plan orokorrak prozesu parte hartzailea izan zuen prozedura bat jarraitzen ari da. Prozedura hori zehaztuta dagoelako momentu honetan, zirriborroa, apoaren zirriborroa. Hor dago, hau da, teknikariek eskura dute, udareko teknikariek dute, eskuragarri eta alderdi politikoek eskuragarri dute. Izan ere, guk osatzen dugu dela eta zergatik dago alderdi politikoen esku? Hala, hasiera bateko onespena, apoaren hasiera bateko onespena ekarri behar da, plenora eta bozkatu behar da. Horren bestez, dokumentua hori da. Zain gaude, ekarpenak egingo dira, ekarpenak egin behar dituzte alderdi politikoek eta teknikariek ere bai. Beraz, behin hasiera bateko onespena eginda eta bozkatuta osoko bilkuran hori, irekitzen da epea alegazioak egiteko eta hori askotan esan dizut. Ez nahi sartuko. Hala, ez dut sartu nahi. Dokumentuetan, hau da. Ez dakit zein dokumentu daukasun eta zergatik daukasun. Ez nahi sartuko horretan. Baina, orain zer lantzen ari gara? Orain lantzen ari garena zirriborro bat da. Hala, apoaren hasiera bateko, apoaren proiektuaren hasierako dokumentua da, zirriborro bat da, behin-behinekoa eta berriro ere ekarri behar da osoko bilkurara onartzeko, baina orain behin-behinekoa da. Eta dokumentua, zirriborroa da, dokumentua landu du talde batek, hain zuzen ere kontratatutako idazleen taldeak idatzi du dokumentu hori. Idazketa taldeak egin du. Beraz, gustatuko litzaidake hor ustea. Pare bat gauza falta zaizkit, garrantzitsuak dira, eta horiek aipatu nahi ditut. Hala, zuk erantzun duzu, ez diogu informaziorik emango herritarrei, erkidegoari ez diogu informaziorik emango, baina gustatuko litzaidake zerbait esatea. Barkamena eskatzen dugu interpretazio kabinatik ezin dugulako entzun. Pues también eran documentos que estaba trabajando el equipo redactor, pero a nosotros nos sentaron con el equipo redactor y tuvimos muchas reuniones y estuvimos hablando y tuvimos contraste de pareceres. Hitz egiten egon ginen eta iritziak trukatu genituen eta ez genuen arazorik izan. Izan ere, saiatu ginen hobetzen pentsatzen genuena. Eta edonola ere, bukatuko dut laster, eta esango dizut probak eman ditugula. Zinegotzi batzuek denbora daramate eman. Diskrezio handia izan dugu beti. Beraz, gauza bat esan nahiko nuke. Hala, hogeitik, dokumentazioa entregatu zenetik, ziurazki jakingo duzue, eta erantzunkideak zarete. Hala, norbera erantzulea da edo erantzunkidea da bere jarduteko almenaren arabera. Unos se puede jugar que serán responsables. Erantzuleak izango dira modu positiboan, hori epai daiteke eta, bueno, hori subjektiboa da eta beste batzuek pentsatuko dute emaitza negatiboa dela. Besterik gabe esan nahiko nuke bilera bat eskatu genuela, zinegotziarekin, Alvarorekin, zehazki, eta hori eman ziguten 27ko 10:00 esan nahiko ikusita inguruabar berriak ez dugula inolako arazorik berarekin beti tratatu gaitu oso ondo, baina hala ere uste dugu bilera ezin dela egin hizketakide bakarrarekin, ez da egokia? Nik uste dut bilera hori 27an egitea zaila izango dela, baina aldenean eskatuko genuke bilera hori egitea beste pertsona batzuekin ere bai, adibidez alkate anderea egotea gustatuko litzaiguke, Inigo Urkitza zinegotzia, aholkulariak eta bai badakit zaila dela, Isabel Peral, Aitor Pinedo, pertsona horiek guztiak egon ziren bertan 2010etik ez, lehenagotik daude hor pertsona horiek aholkulariak eta komeni da. Momenturen bat egon daiteke horretarako eta batzuk falta daitezke, baina nolabait komeni litzateke iritziak trukatzea. Beno, Jesus, guazen amaitzera, bai, ez dago erantzuteko aukerarik, ez dago txandarik, eta nik uste dut nahiko argituta geratu dela kontua, beti bildu gara Andra Mari gure lurrarekin, bilera asko egin dira, eta egia da, dokumentua jaso denetik, ez garela inorekin bildu, hori ala da. Egia da. Osoko bilkurara ekartzen dugunean proposamena hasiera batean onartzeko berriro ere irekiko da aukera bilerak egiteko, beraz ez dago txandarik erantzuteko. Hau da, hau ez da elkarrizketa bat, hau ze besterik gabe da
txanda bat galdera bat egiteko. Hala? Gizarte bakea apurtu da, nolabait esatearren. Barkamena eskatzen dugu, interpretazio kabinatek soinua oso kaskarra delako. Barkatu eragozpenak. Con todos y cada uno de los partidos políticos. Con el ánimo de que los vecinos de Andramari pues no nos veamos perjudicados en nuestros legítimos derechos e intereses. Bueno, pues... Listo las pasos y muchas gracias. Eskerrik asko. Y sin más, osoko bilkura amaitzera goaz, urteko azkeneko osoko bilkura da, eta bai, egu berrion, eta urte berrion ere bai, atxeden aldi hartzen bali madezute, disfrutatu, baina, zain du, musuko hau ikitxien ez izan jarrita. Bale? Eskerrik asko.